Langileen nazioarteko egunaren arira azken urtetako mobilizaziorik handiena iraganda Baionan maiatzaren lehenean astelenarekin hitzordua Santa Ursula plazan goizeko 10:00 eman zuten intersindikala osatzen duten sindikatuek. Labek ere bere blokea osatu du manifestazio horren gibelean eta baita bizi eta aldak ere. Izan ere erretreten erreformak Frantziako kaletan pizturiko sua auspotu egin zuen atzo maiatzaren lehenak. CGT sindikatuaren arabera 2 milioi pertsona baino gehiago atera ziren atzo kalera, eta horietako 1,5 milioi Parisen istiluak gertatu ziren, hainbat hiritan. Barne ministerioaren arabera gutxienez 108 polizia zauritu zituzten atzoko protestetan, ez du poliziak zaurituriko protestarien kopururik eman ordea. Hala ere, 291 pertsona atxilotu zituztela gaineratu du. Gauzak horrela, sindikatuetako ordezkariek gobernuari ohartarazi diote erretetaren erreformaren aurkako haserrea bizirik dagoela. Hego Euskal Herrian ordea soldaten igoera eta lan baldintzen hobekuntza izan dira aldarrikapen nagusiak maiatzaren lehenean. Elak eta Labek nork bere aldetik greben eta borrokaren garrantzia egin zuten atzo azpimarra eta elkar kritikatu ziren bi sindikatuen artean dagoen oztasuna agerian utzita. Komisionei Sobrasek eta UGTek bestalde mezu argia zabaldu zuten soldatak igo ezean gatazkak jarraituko duela alegia. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan maiatzaren lehena izpide. Aipatu legez langileak masiboki atera dira kalera behar ginen egunean, esaterako erreteten erreforma salatzeko eta langileen eskubideak aldarrikatzeko 30.000 pertsona mobilizatu ziren atzo Baionan antolatzaileen arabera. Ordea 7.000 izan dira prefeturaren arabera. Pentsio erreforma salatzeko eta langileen eskubideak aldarrikatzeko maiatzaren lehenean milaka lagun kalera atera ziren Baionan. Antolatzaileen arabera 30.000 izan dira eta poliziaren arabera berriz 7.000. Edonola ere azken urtetako mobilizaziorik handiena izan da. Galduko ditugun 2 urte horiek pasatzen balin badira gure enpresetan berreskuratzea. Hau da gure gaurko mezua. Emmanuel Macron Frantziako presidenteren erreformaren aurkako mugimendua neurtzeko balio izan du. Izan ere, 2 aste pasa dira Frantziako Kontseilu Konstituzionalak oniritzia eman zionetik proiektuari. Eta sindikatuek mugimendua berriro indartu nahi izan zuten. Iparraldeko protesta nagusia Baionan izan zen. Intersindikalak eta Labek deitutako manifestazioak leku berdinean hasi ziren. Euskal sindikatuaren baina ezen leku beren amaitu, zehazki intersindikalaren gandik jasaten duen bazterketa salatzeko. Azken aste eta hilabeteetan irmo borrokatu zarete Macronen gobernuak inposatu duen erretetaren erreformaren kontra. Ipar Euskal Herrian ikusi dugu nola azken urteetako mobilizaziorik jendetsuenak izan diren, eta hor Laben ekarpena ezinbestekoa izan da. Hego Euskal Herrian ordea maiatzaren lehenean Elak eta Labek protagonismo berezia eman nahi izan diote mugimendu feministak deitutako greba orokorrari eta berariaz babestu dute. Hala ere Euskal Sindikatu Nagusien arteko kritika ilunek markatutako jardunaldia izan da langileen nazioarteko eguna. Soldatak igotzea, presioak jaistea eta aberastasuna banatzea exigitzeko mobilizazioak egin zituzten maiatzaren lehenean sindikatu nagusiek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Euskal sindikatuek nork beraldetik deitu zituzten protestak, hori bai, biek ala biek, greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu zuten. Elaren ustez, lorpen sindikalak ez dira etorriko ez elkarrizketa sozialetik, ez da ere errentaitun batetik, baizik eta konfrontaziotik. Konfrontaziorako, ela sindikatua dauzka bi oinarri dira gure independentzia alderdi politikoekiko eta gure erresistentzia kutsa, eta bi oinarri horiek etorkizunera begira ahalbidetu beharko dute aberastasuna banaketa modu justu batean egin. Gu badakigu aldaketak ez direla etorriko Madriletik edo Parisetik. Ez direla etorriko elkarrizketa sozialeko mahai antzu hoietatik. Eta badakigu ere ez direla etorriko soilik diskursoetatik. Soilik galeriari begira egiten den sindikalismotik. Gure jendeak badaki grebak aldarrikatu bai, baina batez ere grebak prestatu eta grebak egin behar direla.
Comisiones Obreras eta UGT aldiz batera atera ziren kalera maiatzaren lehenean. Bi eskari nagusi izan zituzten soldatak igotzea eta prezioak jaistea. Era berean, Comisiones Obrerasek eta UGTek hauteskundeetan langileen alde egiten duten alderdiei boto emateko deia egin zuten. Bestalde, elak kritika zorrotzak egin zizkien ezkerreko alderdiei, eta labek beraldetik hauteskunde izoa adierazi zuenez, langile botorik ez euskal neoliberalei eta langile botorik ez eskuineko alderdiei. CGT, CNT, ESK, Solidari eta Estela sindikatuek ere protestak egin zituzten Iruñan, batasuna, duintasuna eta borroka lopean. Horrez gain, Kontseilu Sozialistak ere Iruñean deitu zuen mobilizatzera, burgesiaren eta bere alderdien aurrean alternatiba sozialista eraikili lopean. Maiatzaren lehenaren bueltakoekin jarraikin, Nafarroara egingo dugu orain, bertan baita Leire Martinez lankidea, eguerdion Leire. Kaixo, berdin, zer moduz, bai, justo, erran, Karol. Ez, hori, ikusten ibili naiz, eta okerez banaiz, Joseba Paola Labeko kiarekin aurkitzen zara, ez da, konta iguzu gehiago. Hori da, heldu gara justo Laben aintzinera, izan ere nahi dugu egin pixkot, atzoko balorazioa, ez, nolakoa izan zen atzoko eguna, eta horretarako gurekin dugu Joseba Paola bera da, Iruñerriko eta Pirineotako Labeko idazkaria. Nafarrokoa, nuski. Kaixo, egunon, Joseba? Egunon. Bueno, lehenik eta behin zen nolako balorazioa egiten duzue atzoko egunarekin? Bueno, pues atzoko egunarekin oso ona egiten dugu, oso ongi atera zela uste dugu, baina bi kontuatik, alde batetik jende kopurua ez, mobilizatu zen Laben aldarrikapenekin edo mobilizatu zen langile kopuruangatik, eta beste kontu bat ere, manifaren edukiengatik ere oso pozik gaude. Iruñan mobilizatu ziren atzo 2000 lagun gure mobilizazioan eta Tuteran 500 egin zuten. Aipatu beharra dugu ere bai, manifestazioak Iruñan izan ziren sindikatu gehienak banatutak egin zenutela, ez? Banaturik egin zenutela manifestazioa. Bai, egia da, azken urtetan sindikatu askok bere kabuz ospatzen dugula edo aldarrikapenak kaleratzen ditugula maiatzaren lehenarekin, eta aurten bintzat Labek horrela izan da, guk ere atzo horrela izan zen manifestazioa. Zeintzuk izan dira atzo egin zenituzten aldarriak? Bueno, pues aldarria baino ustetan oso potentea izan zela atzo, manifan zehar ez, kamioi bat egokitu genuen holtza modun edo eskenatoki modun, eta bertan langile ezberdinak, sektore eta lantegi ezberdinetakoak beraien borroken ez, goraipamena edo goraipatzea egin zuten, eta oso potentea izan zen hori ez, mobilizazioan zehar, eta hori izan zen pixkat neustetan manifaren potenteena, eta gero bai noski bukarako ekitaldian, ekin geniola ekitaldiari, nola ez, lan istripuetan 2022an hildakoen, 79 langile hil zirela Euskal Herrian lan istripuan, hoiei bere omenaldi sumea edo aurresku bate dantxatuz, gero ere jarraitu genuen Euskal Preso tailerlari guztiak, ozen etxean nahi ditugula aldarrikatzen, baita jarretu genuen ekitaldi horretan, elkartasun internazionalista bideratzen mundu osoko langile guztiei, gero baita Lab sindikatutik atxikimendua eman genuen berriki mugimendu feministak iragarri duen greba feminista horrekiko, hor ere beharrezkoa denerako egongo garela esan genuen, eta ekitaldian bukatzeko mezu bat bidali genuen nahiko argia Txibite Andreari eta bere gobernuari. Ez diogula utxiko edo ematen duten aurrera pauso guztiak edozein zerbitzu publiko privatizatzeko, edozein pauso ematen dutelarik, hor aurrean Labek salaketa irmoa egingo dula, eta aurrera pauso horiek edo privatizazioaren bidean ematen dituzten pauso horiek borrokatuko ditugula. Beraz, izan liteke hemendik zuena aintzinerako mezu hori ez, hemendik aurrera egingo duzuena pixkotere izango da privatizazio horren kontra. Bai, Labetik beti egon gara zerbitzu publikoen defentsan, eta beti da aldarrikatu duguna zerbitzuak beti ere pertsonen dako, gizartean dako, beharrezkoak baldin badira, horiek publikoa behar dute izan, eta negozia geratu behar da, edozein zerbitzutan, eta hor
salatzen, aldarrikatzen eta borgatzen jarretuko dugu, bai interpelatzen edozein gobernu, baita langileak antolatzen lan zentroetan. Laizter ere hauteskundeak ditugu, ez dakit zuen aldetik ze aldarri duzu hauteskunde hauetarako? Bueno, guk hauteskunde sindikalak ditugu, urtero ditugu, orain epetrinkoan gaude murgilduta, eta hor ari gara, ahalik eta langile gehien gurekin aurkezten saiatzen, bai, uste dugulako modu bat dela antolatzeko eta beraien lantegietan lan egiteko. Gero esaten duzuna, hauteskundeak izango dira ere hemen beste esparru baten, ambito politikoan ere, hauteskunde horiek izango dira, eta lape egongo da hor, gobernua dela egonda, langileen alde egiten inorrekin konpromisurik hartu gabe. Gu gure aldera, gu konpromiso daukagu langileekiko, eta neustetan atxo maiatxa batean argi geratu zena, edo behintzat gure mobilizazioetan geratu ziren langile guztiak argi euki zuten gauza bat bada betikoa. Azkenean, langileen aldeko tresna bat gara, borroka tresna bat gara, eta hori da indartu behar duguna lanpostu guztietan, eta noski. Gero ere, langile horiek ere mobilizatu eta aktibatu ere herri eta auzoetan. Perfecto, mila esker, Joseba. Mila esker, Karol, zuri ere, honekin utziko dugu hemen Iruña herritik egiten dugun konexioa. Primeran hori da, Leire, eskerrik asko biei. Urrengora arte. Eta gai zaldatuta Idorte aurreikuspenek ez dute itxura honek. Ipar Euskal Herrian Pirinio Atlantikoetako prefeturako Idorte batzordeak departamentuko egoerari buruzko bilera egin du. Neurriak hartzen ari diren arren balantze ezkorra atera da bertatik. Idorteen inguruko kezkak halaber zabalduta daude Nafarroan eta Araban ere. Hain justu nekazaritza lehortean da Nafarroa azken 6 hilabetetako prezipitazioak batez bestekoak baino 40% gutxiago izan baitira. Araban inoiz baino urik gutxiago egin zuen 2022an, udaberrian erregistratu ohi dira prezipitazio gehien eta beraz badu aukera egoera hobetzeko. Hala ere, batez bestekoarekiko defizita berreskuraezina izango da batez ere nekazarien kalterako. Eta iragan asteburura begira Zubietako erraustegia ixteko eskatu dute herritarrek larunbatean. Errausketaren aurkako mugimenduak urteroko martxa egin du hain zuzen ere, Lasarte Oriatik Zubietara erraustegiaren kalteak salatzeko Udane Arbeo. Errausketaren aurkako ahotsak argi eta garbi entzun ahal izan dira asteburuan Lasarte Oriako Okendo plazatik atera eta Zubietako erraustegiraino bertaraino joan den martxan. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre. Erraustegiaren aurkako mugimenduak antolatu du Donostia Biziriken eguzkiren eta ekologistak martxanen laguntzarekin. Lasarte, esnatu, birziklatu! Parte hartzaien artean azken asteotako berriak izan dituzte hizpide. Zubietako erraustegiak 2 aste baino gehiago daramatza hondakinik erre eta elektrizitaterik sortu gabe. Gutxienez 16 egun daramatza. Hondakinen webgunean ikusi baitaiteke Zubietako erraustegiak ez duela ez elektrizitaterik ez emisiorik sortzen. Eta Gurasos plataformaren ustez horrek erakusten du matxura bat izan duela eta erabili ezin da geratu dela. Horrez gain oinezko martxan ere aipatu da Ekopole jakinarazi duenez Zubietako erraustegia ez dagoela sailkatuta balorizazio energetikoko instalazio gisa eta horrek ingurumen baimenaren indarraldiari eragin diezaiokela.
Martxaren bukaeran Donostiako Zubieta auzan dagoen erraustegira heldu direnean, deitzaileek nabarmendu dute erraustegiren arduradunek errealitatea ukatzen jarraitu duten arren, azken hilabeteotan argitara ateratzen joan direla ezkutatutako egia deseroso batzuk. Eta horren ondorioz, gero eta nabariagoa dela erraustegiak airea, ura eta lurra kutsatzen dituela. 2022ko udaz geroztik, Arkaitzerrekak etengabe jarraitu du ur kutsatua ematen. GHKak publikoki ukatzen segitu du bere ardura denik. Erraustegiek sortutako kutsadura konpontzeko, erraustegiak itxi behar dira. Ez bota kutsaduraren zama berriro ere herritarren bizkarrera. Errausketaren aurkako konpromisoa berretsi dute. Ez dutela nahi ez Zubietan, ez Bergaran, ez Urretxu Zumarragan, ez Inon. Ez Zubitan, ez Añorgan, ez Bergaran, ez Urretxu Zumarragan. Ez. Errausketarik ez. Bestalde sare herritarrak indarrean dauden salbuespen politikei aurre egitera ditu du. Bizikietzaren alde lan egiteko konpromisoa adierazi du plataformak hain zuzen ere, eta etxera leloaren gaurkotasuna defendatu, esanez espetxe arloko legeek babesten dutela eskakizun hori adi. Etxera nahi ditugu. Etxera. Bai, etxera. Etxera bidea gertu. Etxera itzultzeko bidea eta aukera izan behar da euskal presoentzat ez ezik, erbesteratuentzat eta deportatuentzat baita. Salatzen ditugu beraz, beren togak mendekutarako tresna bihurtu dituzten horiek. Ederkiako asko dakitelako hartzen dituzten erabakiak legez kontrakoak direla. Haiek diotenez defendatzen dituzten eta defendatu behar dituzten legeen kontrakoak alegia. Jarrera horren infrentsua da estatutik edo estatuaren inguruetatik egin eta inoiz ikertu ez diren hilketan, torturen eta agintarien egileen impunitatea. Ikertu eta zigortu zirenean, gainera zigorra hutsaren hurrengoa izan zen. Eta berehala, kitatua, isilperatua. Udaltzain lanpostu baten hizkuntza eskakizuna atzera bota dute. Erandioko udalean helegite bat jarri du behin-behinean lanean ari den udaltzain batek. Ez diote arrazoirik eman, baina aldeko epai bat lortu du. Horretarako Uliazpi Fundazioko epaian erabilitako argudioak baliatu dituzte. Bilboko administrazioaren auzien lehenbiziko epaitegiak ebatzitako sententzia bada, zeinean atzera botatzen den Erandion udaltzain jarduteko lanpostu bati ezarritako hizkuntza eskakizunaren derrigortasuna. Tankerako epai gehiago ere izan dira berriki, eta asoka luze batean egindako beste korapilo bat da hau, beraz, apirilaren 18an emandakoa delarik. Kasu honetan ondokoa da auziaren sorburua. 2022an behin-behinean Erandion lanean ari zen udaltzain batek helegite baten bidez lortu nahi izan zuen, betetzen ari zen lanpostuko hizkuntza eskakizunaren derrigortasuna atzera botatzea bebi maila zen. Ez zuen lortu udalak bere eskea aintzat hartzerik eta auzitara jotan orain lortu du helburua. Sententzia honetan propio aipatzen dira argudio gitxara Uliazpi Fundazioan jarduteko hizkuntza eskakizunen kontra martxoan Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak eman zituen epaiko arrazoibideak. Ebazpen horrek kezka handia sortu zuen, bertan ematen diren argudioak zinetan auzitan jartzeko modukoak direla adierazi dute Euskara Administrazioan sustatzaren alde ari diren hainbat eragileek, baina orain sententzia hau ikusita jurisprudentzia bide horretatik doala adierazi dute. Tarabara Salto Gasteizko eskola ingurunetan doako aparkalekua arautzeko parkimetroak aktibatu dituzte. Aparkalekuaren erabiltzaileek txartela atera besterik ez dute egin behar, inolako ordainketarik egin gabe. Hori bai, 15 minutuz dira doan eta zenbait ikastetxeren inguruan ezarri dira.
Horrezuan Gasteiztik mugitu gabe, udaltzaingoak Arabarriburuko gaztetxearen 35. urte hurrena debekatu du asteburuan. Apirilaren 29an izan da urte hurren ospakizuna. Hainbat ekintzen artean kontzertuak izan ziren nagusi udaleko polizia ailegatu arte. Baina arratsaldean hainbat patruia agertu ziren gaztetxean eta jakinarazi zuten kontzertuak antolatzea debekatuta zegoela. Horrekin batera, probak egiten zegoen soinu teknikaria atxilotu zuten. Ere Agartiak kontatuko digu. Gasteizko gaztetxeak 35 urte bete ditu eta urte hurrena ospatzeko hainbat ekintza antolatu zituen pasaden astean. Horien artean aipatzekoa da larunbateko jaialdi nagusia. Lantegiak, platerirekiak, jolazak, bazkaria, mural margoketa eta kontzertuak antolatu zituzten. Hala ere, espero zuten baino lehenago amaitu zen jaialdia. Arratsaldeko 5 aldera, udaltzaingoa Gasteizko gaztetxera bertaratu zen eta arratsalderako aurre ikusita zeuden kontzertuak debekatu zituen eta soinu teknikaria atxilotu zuen. Hainbat patruia bertaratu ziren eta jakinarazi zuten musika oso altua zegoela eta kontzertuak antolatzea debekatuta zegoela. Gainera, soinu probak egiten zebilen soinu teknikaria atxilotu zuten, agentei oldartu izana leporatuta. Ohar baten bidez Gasteizko gaztetxeak salatu zuen gertatutakoa. Izan ere, elkarretaratzea antolatu zuten arratsalde horretan, 8:30 hain zuzen ere. Indar polizialen jarrera autoritario eta mehatzailea salatu dute eta nabarmendu dute azken aldian presentzia poliziala areagotzen ari dela. Honekin kirolarrora salto azken berriei heltzeko. Jon Hernandez, kirol kazetari dugu kameraren beste aldean. Eguerdion, Jon. Eguerdion, Carolina. Tira ba, asteburuan iragan direnei helduta, zerrutzi du eskupilotak gurean? Utzi duena izan da, buruzburuko txapelketan finalera sailkatu den pilotari bata multzoan, Jokin Altuna hain zuzen ere, eta Jokin Altunaren sailkapenaren ondorioz, datorren asteburura begira, final kutsua duen partida bat, ezta, Lasoren eta Elordiren arteko hori irabazten duena, sailkatuko bai da multzotik finaleretara Jokin Altunarekin batera. Altunak 22 eta 18 menderatu zuen Elordi Eibarren igandean, partida ona eginez, 12 eta 8 iritsi zen amezketarra lehenengo atxenaldi horretara aurretik, suspertu egin zen Elordi eta partida berdintzeaz gain 3 tantuz ere aurre hartu zion Jokin 15 eta 18, baina horre bigarren atxenaldi hortatik bueltan, Altunak beste martxa bat sartu zion partidari eta 7 eta hutseko takada ikusgarri batekin, 22 eta 18 irabazi zuen partida modu horretan, esan bezala finaleretarako txartel hori lortuz. Eta amultzeko beste partidan, Lasok eta Elezkanok jokatu behar zuten, galtzen zuena genekien jada kanporatuta gelituko zela eta irabazleak orain datorren asteburuan beste aukera bate izango zuela, ezta? Lasok 22 eta 11 menderatu zuen Elezkano, erraz, egia da 12ko atxenaldi horretara 12 eta 11 iritsi zela partida, Elezkano partidan sartuta zegoela, baina ondoren 10 eta hutseko takada ikusgarri bat egin zuen Lasok, eta modu horretan 22 eta 11 irabazi zuen, esan bezala, datorren asteburuan ikusiko dugu Laso ala Elordi norre selkatzen den Jokin Altunarekin batera amultzonetan finalaretara. Hori da, eta bestaldetik futbolari helduta luztapenean partida amaitzeko 10 segundu falta zirela eta penaltiz Atletikek puntu bat salbatu zuen atzo Mallorcan. Zer duzu nabarmentzeko partidaz? Hori da, zuk esan bezala puntu bat salbatu egin zuela, ezta? Zeren seguraski partidaren aurretik inorketzuen sinatuko puntua, Atletikek 3 puntuak behar zituelako Europako borroka horretan jarraitzeko, baina ikusita partida nola joan zen, esan daiteke puntu ona izan zela atzoko, ezta? Lehenengo zatian etzen gauz handirik gertatu, ez talde batek ez besteak ez zituen gol aukerarik sortu, eta bigarren zatian atxenalditik bueltan 58. minutuan Mallorca bat eta huts aurreratu zen markagailuan Kangin diren golarekin Atletiken huts bat baliatuta. Hortik aurrera Ernesto Valverdek aulkia mugitu zuen, golaren aurretik jada Nico Williams zeleratu zuen eta ondoren beste 4 aldaketa egin zituen berdinketa hori bilatzeko. Ez zuen gol aukera handirik sortu alare Atletikek, baina egia da zurigorriak saiatu zirela eta saria 94. minutuan iritsi zen, Inigo Ruiz de Galarretak egindako esku horrekin, ez da penaltia dirazi zuen epaileak, eta Iñaki Williamsek ez zuen huts egin.
bana berdintzeko partida eta bintzat Bilbora puntu garrantzitsu bat ekartzeko. 47 ditu Atletikek, 7. postuan dago, 6. dagoen Betisengandik 2 puntura daude zurigorriak eta hain zuzen ere, ostegunetan Betis izango dute arerio, San Mamesen 3 puntu garrantzitsu egongo dira jokoan ostegunetan gaueko 10:00 aurrera. Bai, ez da, horretaz aparte gainera Jon futbolarekin jarraituz gaurko egunean zeri izan beharko gara adi? Gaur hasiko da 32. Jardunalia, aipaturiko 32. jardunalia. Gaur gure bi taldek jokatuko dute, arratsaldeko 7:00 Osasunak Bartzelonan jokatuko du, eta gaueko 10:00 Realak etxean Real Madrilen kontra. Osasunari dagokionez, Jago Barrasatek ez esango du noski, baina larunbateko Errege Kopako final horretara begira daude gorritxoak, gaur ligako partida da noski, eta gainera Bartzelonaren zelaian partida zaila, Abdek ezin du jokatu beldurraren klausula horrengatik, eta David García eta Nacho Vidal ere erreserbatu egingo ditu Jago Barrasatek final horri begira. Barça liderra da, 11 puntuko aldea du Real Madrilekiko, 18 gelitzen dira jokoan, beraz esan daiteke liga oso gertu dutela kulek, baina Osasunak ere Europari begiratu nahiko dio, eta gaur 3 puntuen bila zelairatuko da. Gogoratu bakarrik Osasunak etxetik kanpo jokatu dituen 16 partidetan, 19 puntu ateratzea lortu duela, beraz ikusiko dugu gaur zertarako den gai talde gorritxoa Camp Nou futbol zelaian. Eta Realari dagokionez, gaueko 10:00 esan bezala Realearenan Real Madrilen bisita jasoko du, esan badugu Bartzelonak liga erdi irabazita duela, horrek esan nahi du Real Madrilek erdi galduta duela, Real Madrilek ere burua noski larunbat honetako Errege Kopako final horretan dauka, eta ez final horretan bakarrik, baizik eta datorren astean txapeldunen ligako final erdi horietan. Realak 4. postua nahi du, 58 puntu ditu, atzetik 5. datorren Villarrealek baino 5 puntu gehiago, eta horretarako gaur Imanol Alguazilek garaipen bat lortu izateko jokalari guztiak erabilgarri ditu, lesionatuta, dominatuta dagoen Sadik izan ezik. Real Madrid arerio, partida zaila, Real Madrid ez da galtzera aterako noski, baina aipatu moduan, Real Madrilek burua orain beste toki batean du liga oso zaile duelako. Eta bukatzeko denboragatik labur, Saskibaloiak ere gaurko egunean emango dugu zerrezana, ez da? Bai, Euroligako playoffetan bete-betean sartuta gaude, pasaren astean lehenengo kanporaketa bakoitzeko lehenengo 2 neurketak jokatu ziren, gaur eta bihar artean 3. jokatuko dira, gaur arratsaleko 8 eta 5 Makabik eta Monakok jokatuko dute Israelen, Tel Aviven 3. neurketa hori, kanporaketa berdinduta dago, partida bana irabazi duelako talde bakoitzak, eta ikusiko dugu 3. hau nork poltsikoratzen duen, bakarrik hemen esan behar, aurten Euroligan talderik onena etxean Makabi dela, 17 partidatik 15 irabazi dituelako, beraz batek pentsa dezake favoritoa bintzat Makabi dela. Eta beste partida, arratsaleko 8 Belgradon jokatuko da, Partizanen eta Real Madrilen arteko partida izango da, 3. partida, lehenengo biak Partizanek irabazi zituen Madrilen, lehenengoa justu, bigarrena ondo irabazita, esan behar, minutu terdiren faltan, epailek partida amaitutzat eman behar izan zutela, egon zen liskar edo borrokaldi horren ondorioz, eta gaurko partidarako segurtasun neurri bereziak eskatu dituela Real Madrilek, ez da, aireportutik hotelera segurtasun berezia, kantxatik hotelera, hoteletik kantxara, ikusiko dugu, gaur, 3. partida da arratsaleko 8 eta Partizanek, 20.000 lagun inguru sartuko ditu Stark Arenan, bere taldeari lauko final horretarako txartel hori lortzen laguntzeko. Ez da ikusgarria izango da, seguru, ondo da Jon honekin adi izango gara, ipatu dituzunei, 1000 esker eta hurrengora arte. Ondo eskerrik asko, Karolina, gero arte. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magazineko lehen atalaren bukaerara, elkarrizketa nagusiari bide emateko gaurkoan Egoitz Etxebeste eta Ana Galarraga Eluiar aldizkariko zuzendari berriak izango ditugu gurekin, ez galdu laster gara bueltan. Gaur azokataz arituko gara. Gertuko kontsumoa sustatzeko ekimenetaz alegia. Bertan 2 elementu nagusi izango ditugu. Gertuko eta bertako, alegia kilometro zero ordezkatzen duten produktuak, bertan ekoiztutakoak, eta gertuko harremana ordezkatzen duten kontsumo harremanak. Ekoizlea eta kontsumitzailea zuzenean eskuz esku aritzeko balio dutenak. Horretarako erreportaje eder bat prestatu dizuegu, eta beti bezala solasaldi interesgarri bat. Bukatzeko errezeta goxo bat, beraz badakizue. Ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara.
Erroi taldekoa, eta oraintxe izango duzu ikusgai, gure diska berriari izena ematen dion Dena bukatzear da kanta. Era berean animatzen zaituztet, bizi musika programa ikustera, Amaika Telebistan. Apai! Euri, partidoak, dela pulatuko du, igan, irriak, zuan, zauriak, dago labiltu dago, korpuek gainean, guztia bilatzen, zabitza, eta orain, zer egin, dena bukatzea da, mundu digitala bertu zerealaren pantalla espaldi gainduta, ekaitza baigabe batean urbilduko gara. Maiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako hemen ditut albo banatan batetik Egoitz Etxebeste eta Ana Galarraga Elhuyar aldizkariko zuzendari berriak, ondo etorri. Eskerrik asko, gonbidatzeagatik. Eta hasteko tira ez, zuzendaritza partekatua izango du aurrerantzean Elhuyar aldizkariak, hemen txaukat eskutan gainera, opari ederra egin dira zuena. Aitziber Agirre Ruiz de Arkauteri hartu jozue lekukoa, tira ez, zer berri izango du ez, zuzendaritza partekatu honek? Bueno, zuzendaritza berritasuna igual hori da, zuzendaritza partekatua izango dela, ez? Ana eta Biok guain artez Aitziberrek zuzentzen zuen, eta baina Ana eta Biok zuzenduko gomendik aurrera. Bueno, nik uste dut beti esaten dugu guk ez guztiz osagarria garela, aurretik ere badugu esperientzia, beste proiektu batzuk eta ere zuzendu izan ditugu elkarrekin, beti oso ondo funtzionatu, beti defendatu dugu gainera mota hontako zuzendaritza bat, eta pixkat horren aldeko apostua indugu. Gainerakoan oso jarraikortasuneko kontua izan da, lantalde txikia gara, eta Aitziber zuzendari izan arren oso lantaldean funtzionatu dugu beti, ez? Eta nik uste, zentu hortan nahiko aldaketa naturala izango dela, eta... Bai, ez, esan izan duztu gainera ez, luzaroan zaretela elkarrekin lanean, orain kontua izango da ez, Aitziberren lekuko horri heltzea, ez zerre ondare utzi digu. Jo, aitortu behartzaio sekulako lana egin dula, justu 8 urte horietan gertatu direlako gauza asko zeldu dizkiona kudeaketa, batez ere paperaren gainbehera lehendikan ere bazetorren, baina orain nabarmenagoa da, gainera papera bera garezitu egin da, produktu gisa, eta irakurtzeko ohiturak ere aldatu dira eta pantailek hartu dute nagusitasun osoa. Esan bezala bazetorren, baina hori askoz nabarmenagoa da. Eta gero bestetik, alderdi finantzia horrek eragiten dio batetik, baina bestetik baita diru laguntzek ere. Eta diru laguntzetan hor aldaketa bat egon zen, edabideen diru laguntzetan, irismenari eman zitzaiola garrantzi bat leheno zeukan baino, asko zendera handiagoa, pixua handiagoa, eta, klaro, aldizkari espezializatu batek berez, eta hasieratik badaki ez dela publiko guztian entzat, orduan mugatuta dauka, bere publikoa, eta hori asko borrokatu dugu, ez dugu lortu, baina jarraituko dugu, noski, baina garai hori tokatu zaio, eta, bueno, irautea bera bakarrik, ja ikaragarrizko lorpena. Bai, eta gaina, aitortu bertzaio Aitziberri, ausardia ere, bai, ez? Egia esan gara hortan inor gutxi gartu nahizun lanpostu bat hartuzun, eta, eskerrak hemendik. Pintzat ez da horrekin jarraitzeko gogo handiaz, zuek horren erakusle eta aipatzen zabiltzaten ari jarraiki ez, aipatu nola moduak aldatu diren, ez, alako ekoizpenak kontsumitzekoak eta baita ere ez, atzerako orduan, gauza berriekin ari gara topatzen behin eta berriro ez. Gaur egun nolako erronkei, ez, egin behar die aurre Elhuyar bezalako aldizkari batek? Erronka potoloa daude, eta lehenengoa, haenak aipatu bezala, papereko horri eustea, ez? Barzen bere garaian erronka eta jarraitzen du erronka izaten gero eta gehiago. Eta beste erronka handi bat, baita ere lehen esandakoaren aritik, baliabideak. Hontan irauteko eta jarraitzeko baliabide nahiko lortzea, ez? Kostatzen ari zaigu egia esan, baditugu 2000 arpide duen inguru, baina holako proiektu bati eusteko hori baino gehiago behar da, eta bestelako baliabide batzuk ere erakunden aldetik eta ere uste dugu beharko genituzkela gehiago eta pixkat hori erronka batzuk behintzat hori izango dira. Bai, beste bat izan daiteke, zientzia eta teknologia badira, nire ustez, titularretatik eta gaur egungo
informazioa kontsumitzeko eratik aparte xamar gelditzen den kontua. Ez da titular handiak ematekoa, zientziak oso gutxitan ematen ditu olako titularrak, eta normalian gainera ez diak abitzen, beti oten da, orain gozakigunaren arabera, eta hau kontuan izan da, eta bestea ez da ondo moldatzen gaur egungo komunikazio medioetara, hori, onda berrogeita karakteretan nekez, emango dituzu behar dituzun ñabardurak, eta horrek ekartzen du pixkat espektakularizazioan eroritzia, eta hori gure burua harria botatzea izango litzateke, ez da zuzena. Baina esaterako gaur egunez, bestak beste, sare sozialetatik asko edaten dugun honetan, hor hizkuntza ere moldatu egin beharra dago bai ala bai jendearen gana iristeko, baina egia da justu ez zientziak izan ohi duen hizkuntza eta bar jendeari zaila egiten zaiola askotan hor nola izatete moldatzen, edo sare soziale begira ez, nolako biakaera izan du Elhuyarrek. Sare sozialetan, bai, hor egiten nahiko badaude baita ere, sare sozial, Twitterren batez ere haitzen geha, eta beste batzuk badauzkagu hor sartu horri biltzen geha batutan, eta baina, Twitterren behintzat bai dugu hor desenteko lana, eta, Ana bera hortan espezialista da, berak, esango duen. Ez, justu Twitter da kazetariek gehien erabiltzen duten sarea, eta hor ematen digu Twitterrek gertutasun handia jendearen interesak eta termometroa hartzeko, zer interesatzen zaion, eta gero zalantzak nondik etortzen dian, bai. Orduan, oso tresna erabilgarriak dira, baina lehen esan deten bezala, beti ere kontuan hartuta, nekez emango ditugula titularrak beste zeatan bezala. Eta gero, hori, ñabardurak behar diren horretan, baina hori ja ez zientzian bakarrik, sare sozialak horretarako ez dira justu oso egokiak eta eztabaidak kostatu iten da ez, izatia txukunak ez dakit, errespetuzkoak eta baina, bai, lokatzetan sartu beharra daukazu, nahi bali madezu jendearen gana iritsi, jendea bestela zugana ez dalako etorriko. Berez, ez da, bai, saiatzen gara hor egoten. Arreta bera piztean agian gakoa, ez da, eta hor, lehentxeago erakundeak ere aipatu dituzuela, ez? Zer da gehien botatzen duzuena faltan ez, edo gaur egun Euskal Herriko ekosisteman ez nolako harremana dute erakundeek, eta, zientziak, euskal zientziak eta lako proiektuek? Guk harremana dauzkagu oso onak eta hortan privilegiatu gutxa gea zientzia ekoizten dutenekin. Berdin da ze ikerketa zentro diren bai unibertsitateetakoak direla gehienak edo publikoak izan zein pribatuak, hoiekin zuzeneko harremana daukagu eta oso erresa zaigu kontrastatzia albiste bat nazioartean zenbateraino den sinesgarria adibidez, edo geuk gehiegi kontrolatzen ez dugun zerbait, benetan hortan dabilen norbaitek hitz xeheagoz eta azalpen, ulergarriago batzuk ematea, gero guk ere, hobeto esplikatu alizateko, hori guztia badaukagu. Eta erakundeen aldetik, hezkuntza eta hizkuntza bi hoiek dira babesten gaituztenak, ez dauka zalantzarik ala izan behar dula gainera, kultura zientifikoa kultura da, eta orduan kulturatik nik uste babesa handiagoa berko genukela, eta gizarteaz eta arduratzen direnen aldetik ere, iruditzen zaigu, hor landu beharko genituzkela igual, zui batzuk ez, benetan ikustarazteko guk sinesten eguna, eta da hori, ezinbestekoa dela, kultura zientifiko oinarrizko bat izatea eta espiritu kritiko hori gizarte heldua eta demokratikoa, gai dena erabakietan parte hartzeko eta erantzunkizunak eskatzeko eta arduraz jokatzeko, hori lortzeko. Eta dauzkagun gizarte modura, dauzkagun ardurekin gaur egun, hor uste tokatzen zaigula lan hori egitea, eta hori zinezarazi beharko genieke erakundei. Bai.
lan pixkatin berra daukagu. Bai, pixka bai. Bai, ez izan ere, ekosistema bera ez, honetan lan egiten zabiltzatena oso osasuntxua bada jakintza aldetik eta mai aldetik ez, horre bada, beraz, konpetitzeko ere, azta nazio artean ez, Euskal Herritik ere badugu nondik tiratu. Bai, hor dudari gabe, ikerketa aldetik eta zientzia ezagutza aldetik eta produkzio aldetik, inkluso, nik esango nuke, bai, maila handian, maila gorenean daula Euskal Herriko Unibertsitateak eta zentro teknologikoak, eta hor sare zabal badago, eta ikerketa asko egiten da, eta ikerketa ona egiten da. Alde hortatik dudari gabe. Bai egiten da gainera nazioarteko lankidetzan sinestuta baita ere, eta zientziak aurrera egin behar balin badu horrela izango da, eta haiek bai daukate konfiantza gugan eta ikusten dute behar dela beste pieza hori gizartera iristeko. Egiten duten lan hori azken finean, haiek ere diru laguntzetatikan menpekotasuna handia daukate, noski, gizarteak babestu behar du ikerketa, eta horretarako ere behar gaituzte edo ikusten dute, guk horretan zeresan handia daukagula, gizarteak ulertzen badu zer egiten den, erraxago babestuko duelako. Orduan, tarteko hori ere ondo zaintzen dute. Eta hor nabaritu dugu, azkeneko urtetan bilakaera bat egon dela, beraiek ere, ikertzaileek eta sistema horrek, alegina handiagoa egiteko ez dakit beharra ikusi duten, edo gogoa duten, edo behintzat hortan nahi diela, eta gogo hori nabaritu dugu azkeneko urtetan. Beraiek ere lan gehiago egiten hortan, eta aldi berean gurekin ere, lan egiteko presa hori beti. Elkarlana behintzat, bultzatzen dute aktiboki, orduan. Bueno, hori bada begira gainera, ez hori bada interesgarria. Eta hor, azken urtak aipatu dituzuela, ez dakit hor zelako eragina izan duen pandemiak berak, ez agian zuei ere informazioa eskatze eta ez zaztapenak ematearen aldetik, edo... Pandemia garaian, nik egia esan, aitatasun estudentzian harrapatu ninduen pandemia, eta horren pixka kanpotik ikusi nuen, baina oso nabaria izan zen, hor zientziak hartu zuen lekua, eta, denak ikusiko zenuten ana horreten gabe ateratzen, eta hor sekulako goraka izan genuen, ez. Pandemia pasada eta pixkat, lehen aipatu dugun bezala gure artean, medikuen txaloekin gertatu zaigu, ez, pixkat zein gogoratzen da bain, ez, medikuetaz, eta, antzeko zerbait pixkat bizi dola, nik uste dut zuku lehenengo pertsonan bizitu zen unoi eta zerbait gehiago. Hor, gertatu zen batetik ardura ikaragarria sentitu genuen hor lanean ari ginenok saiatuz lehenengo guk ulertzen ze ari zen gertatzen, eta oso azkar etortzen zen informazioa eta batzutan kontrajarria ordura arte uste zenarekin, eta horre esplikatu behar izan genuen, hori horrela dala zientzian, eta ezin dela emaitzak berehala eskatu, eta nola funtzionatzen duen zientzia bera, ez? Hipotesi bat planteatu, gero ikusi, benetan ze evidentzia dauzkazun, eta evidentzia horien arabera jokatu eta hori aurrera eraman. Eta horretarako igual balio izan zuen, gero KTB asko daude, eta ez dakit gizarteratzeko bide horretan bestelako faktore batzuk ere badaude, adibidez, agintariek jartzen dituzen neurriak, eta abar, eta hortia distorsio handiak sortu ziren, baina zientziak nola funtzionatu zuen, nik uste dut, ulertu zutela askok, horri esker edo horren erruz. Eta bestetik, egontzan gauza bat oso ona, eta hori jendeari zuzenean igual pentsatzen du ez dit eragiten, baina aldizkari zientifikoek irekian jarri zuten ordura arte ez bezala COVID-ari buruzko informazio guztia. Hori ez da bestetan gertatu. Beste krisialdi asko egon dira, adibidez ingurumen krisia hor daukagu edo klimarena, eta ikerketa zientifikoa jarraitzen dute izaten, oso zirkuito itxian, ordaindu egin behar da, arpidetuta egon behar dezu, eta oso jende bati bakarrik gordetako informazioa baliz bezala, eta hori puskatu egintzen. Eta horre bai ekarri du baitare pixkat iraultza txiki bat. Jendeak gero eta gehiago eskatzen du informazioa izan da dila danon eskura jar da dila, eta doakoa edo behintzat ez dute ikusten alderantzizkoa, ordaintzea ikertzaia berak argitaratzeagatik, oraindik ere gertatzen den bezala. Ordan hori dena zalantzan jarri da, eta baita ere zenbateraino kontrola dauden argitalpenen gainean, eta
bai, hori ere atera du pixkat argitara. Bai, eta gaina bada gai bat garrantzitsua, eta esango nuke zientziari berari mesede gutxiten dion kontu bada, eta, bueno, hori da, ondo torriko da gauzoie denak zalantzan jartzea, eta horri pixka eta astindu bat ematea. Hori da. Helene, aipatuzpunen arira ez, nola, batetik ziren egitate zientifikoak, nola bait esatearren, eta gero, medioetan publikatzen zena, gehi agintariek zabaldu gura zituzten mezuak ez, nola? Akordatzen zarete ez, gurutzatzen ziren mezu guzti hori ez, eta nolako ardura suposatu altzuen zuentzat ez gero herritarrak jasotzen zuen horri begira, emaitza horri begira. Niretzat importantena zen beti kontuan izatean, arauak jartzen zirenean, normalean jartzen ziren, kontuan izan da populazioaren eskema oso sinpletu bat. Buruan zeukaten eredua arauak aplikatzean zian familia bat, guraso produktibo batzu lana egiten dutenak, eta dauzkatena seme alabak eta horiek ez zuten orduan hainbeste ez duten ez ematen, ez zian zentruan jartzen, eta beti egiten ziren begiratuz oso jende gutxiri. Eta gizartea osatzen dugu askoz jende gehiagok era guztitakoak. Importantena nire ustez hori izan. Eta orduan horren barruan nola jokatu ez zu esango erauen kontra jun behar dezunik edo bai. Mintzazan lantzan jarri. Baina importantena niretzako hori izan ikustea benetan nola eragiten digun bakoitzari, danontzako neurri berak ezin dute izan onak danontzako, danok ezka berdinak. Eta datozten erronka berriei begira ez lehen aipatu dituzuen nola krisi klima larrialdia bera edo larrialdi energetikoa ez, gizartea prest ikusten duzue halakoi aurre, edo behintzat horre mugitzeari begira. Nik zori txarraz esan nuke ez dut prest ikusten gizartea. Uste hor gertatzen egula pixkat, akigula denok ze gertatzen ari den, baina ez dugula jakina eta ez dugula ikusi nahi. Eta benetan da larria momentua, benetan, aipatuzuk, krisi sozioekologikoa gubiltzen dugu ja, energiaren krisia dena lotuta dago gainera, dena guztiz lotuta dago, osasunarekin ere lotuta dago, pandemia honekin lotuta dago dena, eta benetan garrantzitsua eta justu lerro horretan, lerrorri asko lantzeko asmotan gaude orain, ez? Eta zoritxarrez nion bezala, nik uste dut hori dela gertatzen, ez? Akigula denok, entzuten ari gara batetik eta bestetik, ez dakina, ez dulako nahi izan da, eta justu hori dela pasatzen zaigun, ez dugula jakin nahi, ez? Baina heldu berrean gaude. Gaina gaur egunez, aldizkari edo, hobeto esan da ez, periodikoa zabaldu ezkero egunero badago ez, eoliko bat dela, ez lurra suntzitzaren kontrako jendea. Horrek askotan kontraproduzentea izaten da, ez, eta askotan hor ez da bai da horietan ere ibiltzen gara, nola komunikatu, zenbat komunikatu, zer komunikatu, positiboak, negatiboak, gehiagizko informazioak ere askotan nekeak hartzen dulako, ez, eta nekeak hartzen du, lehen niona, beste gauza batutara desbideratzea. Aipatzen dugune krisialdi honek ertz pila bat dauka, orden orain agian ez, ondo kokatu behar da zer den komunikatzen, ez dakit, garrantzia gehien duena da hitza, ala? Egia esan, hau luze hitz egitekoa da, baina leheno esan, bada zerbait dagokiguna guri, leheno esan bezala, demokratikoagoa izatean ebali badugu gizartea eta erabakiak hartu beharko direnez, erabaki horiek zeren gainean hartzen diren, hartzen diren interes ekonomikoen arabera, edo hartzen diren ingurumena babestera, edo hartzen diren justizia soziala kontuan izan da, hori nola egin, zenbat eta informazio eta gogo eta gehiago egin norberak eta kolektiboan, orduan eta hobeto asmatuko deu bidia pentsatzen dut. Hala izan beharko luke behintzat. Eta hori guri dagokiguna da orgakoak ematea. Orduan oso gai konplexua dira eta ezin dira ikusi banaka. Dana alkar lotuta dolako esan duen bezala, ez da? Baina adibidez, normala da, nik nire etxe atzean daun mendian jarri nahi izatea
eolikoak, igual bezeko kapen bada egokiagoa, igual eolikoa beharrean, igual hobiak dira eguzki panelak, nola aztertuko dugu hori, eta zeini dagoki hori egitea, eta azkeneko erabakia nork hartuko du, eta zeren arabera, hori dauzkagu, eta noren kontura. Orduan, bai. Hor bestak beste esaten da, edo aditzera ematen da belaunaldi berriak, edo gaztak sentsibilizatuago ondaitezkela alako gaiekin, ez dakit, Luiar aldizkaria bera kontsumitzerako orduan baduzuen hor zantzurikia gazteek ez nolako harremana duten alako gaiekin, edo, bueno, ez, zientziarekin berarekin. Nik uste hor alde batetik hor badaukagu esperantza txiki bat, lehen aipatzen ez nula oso positibo ikusten konta, baina egia da, gazteek badaukatela sentsibilizazio hori uste, eta hortik euk ez dakegu itxaropena. Eta guk hain justu egia da, gure harpidedunak eta bataz besteko adina ez dela oso txikia, eta hor badaukagula erronkatxo bat, pixkat belaunaldi berri horietara gerturatzeko. Hor oso garrantzitsuak izango dira, lehen aipatu dituzun baita ere sare sozialak, medio berriak, eta hori pixka lantzeko badaukagu. Bai, hor daukagun alderdirik onena da, batetik paperean iruia betekaria da, baina egunea egunero elikatzen dugu. Eta badago atal bat izena du gai librean eta ikertzaileek berek bidali ditzazkete beren lanak, eta hor ikusten da, egiak dira gazteak. Dira gazte ikertzaileak eta askotan gaiak izaten dira osasunekoak, ingurumenekoak eta energiakoak. Eta oso konprometituak ikusten dira eta kritikoak. Eta hor garbi ikusten da. Eta gainera, hori batetik eta bestetik harpidedun berrietan emakumezkoak lehenengo aldiz, berriak gehiago izaten ari dira gizonezkoak baino. Tradizionalki zientzia eta teknologiaren mundua gizonezkoen eskutan egon da, bai ekoiztea bera eta baita kontsumitzea, eta zorionez joera aldatzen ari da eta emakumezkoak ere ari dira ikusten gai hauek gureak ere badirela. Ez baina zentzuretan ez, emakumezko zientzialariei presentzia ematerako orduan ez lurretik lan ikaragarria egiten zabiltzate, horren erakusle ere bada ez, zu, bere horretan, horre nolako erronkak markatzen dituzue edo ez, zergaitik importantea ez, eta zabaltza jendeari, alako beharrak egitea. Zuzeamen, protagonista. Ez, protagonista naiz ni, alderantziz gizartea da, eta guri tokatzen zaiguna da, gizarte ahalik eta parekideagoa, eta inklusiboagoa ikusaraztea eta horri erantzutea, eta erantzuna izan behar du pluralean ezin du izan. Lehenoko eredua, ez da? Horre gainera urrutiratu bezikan ez du egiten, elite bat egite bali madezu oso urruneko, oso maskulino eta adin batekoa eta klase txurikoa eta klase altukoa gainera. Horrek ez du ordezkatzen gizartea zenbat eta gertuago egon gizartetik, orduan eta errazago ikusiko du baita ere ze behar dazkan gizarte horrek, eta hobeto erantzungo die behar hoiei. Hori frogatuta dago, ez da gauza bat begibistako izateaz aparte, ikusten da. Orduan, batetik lantzeko gaia, ze gai aukeratzen dugun, nundikan lantzen ditugun eta norekin, denean izaten dugu kontuan feminismoa azkenean. Ez da bakarrik zenbat emakumezko baizik eta ze posizioetan gauden bakoitzak eta nundi begiratzen diogun. Eta hor, bide handia daukago egiteko, baina elkarren artean egingo dugu, ez da? Ez bainera, erabiltzaiez edo eta zientzia kontsumitzaiez hitz egiten gabiltzan honetan, emakumeak aipatu ditugu, baita nortzu diren ez, kontsumitzaien perfile orokorra, baina hor agertzen zaizkigu, batez ere gaur egungo ez, krisi anizko hitz egiten den honetan, periferian geratzen diren ez, beste hainbat kolektibo, ez. Zeintzuk izan ohi dira horiek eta nola egin benetan horra iristeko, ze azkenean ez, ohitu gaituzte ere interesik ez izatera posizio ez, haulenetatik. Anako gaintxe hortik, uste dut hortik zijoala, ana esaten ari zen, gu gaude pixka bat ikuspegi feminista hortan sartzen dugu ez bakarrik berdin genero ikuspegia, baizik eta pixka bat, beste
beste etnia batzutako jendea edo maila ekonomiko, sozioekonomiko bajuko jendea edo pixkat hain zuzen periferiaretan gelditzen den jendea, ez? Eta uste dugu, bueno, garrantzitsua dela jende hori ere badabilerako zientzia egiten alde batetik, eta horiek beste ikuspegi bat ekarpen hori egiten digutelako, ez? Eta hori emateko ardura gurea da beti ohikoena edo errazena delako ikuspegi hegemoniko bat ematea. Eta etortzen zaiguna horren bila jutea da gure erronka eta hori jartzea mahai gainean edo hori azaleratzea. Eta guztio gainera ez, Euskara erdigunean jarrita baita ere ez horrek ez nolako erronka jartzen ditugu mahai gainean edo zer suposatzen du zientzia euskaraz egiteak. Hori niretzat bizi dut privilegio handi bat bezala. Hori esaten, erronka baino gehiago da privilegioa eta luxua. Bai. Batetik, frogatuta dago baita ere, gure hizkuntzan jasotzen dugun hori, hobeto jasotzen dugula, gertukoago egiten zaigula, fidagarriago egiten zaigula, eta hori, guk zentzurtan gure euskal komunitate hontan ari gara, eta hori privilegioa da ez, eta luxua da. Eta gu gainera Eluiarren ondoan ditugu hizkuntzalari bikainak, eta horien ondoan lan egita ere... Etengabe ikasten, eta bai oso polita da horrela egita lana. Euskararen aldea oso garrantzitsua batetik eta bestetik oso polita da. Bai, ni pertsonalki asko betetzen hau. Ardura pixka bat ere, bai, batzutan tokatzen da terminologia berriak, eta neandertalei atxak endu genian adibidez, eta holako erabaki batzuk hartu ditugu, eta batzutan ardura pixka bat ematizu, baina, Eta halakoetan, ez, abanguardia zaretenean, ez, nolako eztabaida asko sortzen dira, ez, Euskal Gintzan egiten diren artean. Bai. Nola zen hau, motonormatibitatea. Bai, azkeneko hori zantena, bai. Azkeneko hori zen. Motonormatibitatea da kontzeptu bat berria eta beste hizkuntzetan ere etzen azaltzen, Googleen etzeon, ikertzaile batek horren bidez azaldu nahi zuen, nola normaltzat hartzen dugun norbanakoenak, ez da, izatea privilegiozko ibilgailuak hirietan eta garraioan hortan zentratzea eta kontuan ezartzea ze kalte eragiten duen bakarrik ikustea haren beharrak, ez? Adibidez, leku ematen zaien aparkatzeko edo dana zebrabide izan berrian, zebrabidea da gauza txiki bat, eta gainerako guztia autoaren zara. Horrelako gauzak. Eta deitu zion motonormatibitate, baina ikerketan bertan izenbura motonormatibitate eta gero barruan jartzen motornormatibitate. Pentsatzen euskararen logikatik motonormatibitate izango da. Eta jarri nun, idatzi nun eta dana, eta Twitterren bat galetu ziren. Eta zergatik ez motornormatibitate, eta nire ama, bezki behiratu inun, eta pentsatu inun gainera, eta zago, izpare galetu eta hor zientziala hizkuntzalariekin, han txebertan, hori da, sortu genuen, eta etorri izan epaia aurrengo gunean, eta motonormatibitate, ondo. Ez palitzala izan, ez da gertatzen. Apaltasun osoz eta hori beti hankasartu badezu atera. Eta ozen esan eta askotan, ez den gelditu lehenengo esan dakoa, baizik eta zuzena. Baina, horrelakoak oso polita dira, oso polita dira eta lehen esan bezala luxua eta gaina segulako babesa haukagu oso hizkuntzalari hona ditugulako. Eluiar bera hortatik sortu zen, euskal terminologia zabaltzeko eta zientziak urte asko daramatzagu hortan. Zientzia euskeraz ere egin zitekela, hori izan nahien lehenengo asmoa, eta hori ja frogatu zuten aspaldi, eta guia beste kontu batzukin jarraitzen dugu, baina. Egin alda eta egiten jarraituko duzu, esaten dira hemen utzi behar dugula elkarrizketa, mila esker bioi, gaur gurekin izatearren, arrakastatsua izan dadila ez, aurretik duzuen bidea. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Aupa Maika Telebistako ikusleok, Sergio naiz, Amuma taldeko teklista, eta Urdina bideoklipa ikustera animatzen zaituztet. Hane MJ eta hane Zugazak zuzendutakoa. Bizi musika saioan ikusgai izango duzue, beraz ikus ezazue. Agur!
Todei batetik jausten, amestu nuen bartez nintzela inoiz hausten. Odeia usten doa desagertu da oso, erreka batera heldu behar lehen bailen. Esan nuen ozen, hilko nazela pentsatu, ez dut ikusten ezer bestetan tekin abatu. Gure ordua zen dana da bukatu. Nintzen esnatu, zelan asmatu itzen bidez ikusten nuena. Korronteak nau kontrolatu izango balitz zirena. Bombota kutsak esan zidaten eskutsatu. Atu ja milutza musika biderik onena. Non izango etena, basuaren uinak, urdine derren doinu gordina. Gitarrak arrainen ezurretan ditu traste finak. Errenoan arren errespetatu zururdina. Errespetatu zururdina, errespetatu zururdina, errespetatuz, erreka baten ura antzeko baina ez da berdina. Errespetatuz ururdina, errespetatuz ururdina, errespetatuz, erreka baten ura antzeko baina ez berdina. Ordu bata pasata iritsi zaigu solasaldiari geltzeko unea eta horretarako hemen ditut Albo Banatan, Jon Ansa eta Maialen Ferreira, ondo etorri. Eskerrik asko. Eta tira ez, atzoko egunean langile nazioarteko eguna izan genuen, maiatzaren lehena hasteko Ipar Euskal Herrira eta Frantziar estatura begira jarriko gara baita ere, horretarako badaukagu bideo bat eta helduko diogu eztabaiari. Pentsio reforma salatzeko eta langileen eskubideak aldarrikatzeko maiatzaren lehenean milaka lagun kalera atera ziren Baionan. Antolatzaileen arabera 30.000 izan dira, eta poliziaren arabera berriz 7.000. Edonola ere azken urtetako mobilizaziorik handiena izan da. Galduko ditugun 2 urte horiek pasatzen balin badira, gure enpresetan berreskuratzea. Hau da gure gaurko mezua. Emmanuel Macron, Frantziako presidenteren erreformaren aurkako mugimendua neurtzeko balio izan du. Izan ere, 2 aste pasa dira Frantziako Kontseilu Konstituzionalak oniritzia eman zionetik proiektuari. Eta sindikatuek mugimendua berriro indartu nahi izan zuten. Iparraldeko protesta nagusia Baionan izan zen. Intersindikalak eta labek deitutako manifestazioak leku berdinean hasi ziren. Euskal sindikatuaren baina ezen leku beren amaitu, zehazki intersindikalaren gandik jasaten duen bazterketa salatzeko. Azken aste eta hilabeteetan irmo borrokatu zarete Macronen gobernuak inposatu duen erretetaren erreformaren kontra. Ipar Euskal Herrian ikusi dugu nola azken urteetako mobilizaziorik jendetsuenak izan diren, eta hor laben ekarpena ezinbestekoa izan da. Tira ez, ordu hasteko labek Ipar Euskal Herrian lehenbiziko gatazkatariko bat badela intersindikalak ez, albo batera utzi nahi izan duela, gainera ikusi dugu ez, erretreten bueltan, hor nolako bazterkeriak eman diren. Bai, kuriosoa da, azkenean asko hitz egiten da langile batasunaz eta munduko langileriaz eta gero etxean horrelako bazterketak eta izaten dira ez. Gero beste kontu kuriosoa da, poliziaren zenbatzeko metodoak, ez? Beti horre tartekoren bat edo egon behar da, baina kontuan euki Baionan 10.000 personatik ja ikaragarrizko jendetza dela proportzioan, eta hortik ateratzen dugu lehenengo ondorioa, ze bero dagoen momentu honetan Ipar Euskal Herrian ere langile mugimendua, ezta? Bai, ez, egia da, baina justez maiatzaren lehenean nola egiten zaien dei langilei ez, bateratzeko, baina beti ez da, eta egualdan ere berdin ikusi dugu hori. Bai, hori da, ez azkenean tentsioa geroz eta gehiago, eta gaurago da hori ez, eta hori ikusten da ez bakarrik Parisen, ze azkenean istiluak Parisen jartzen dugu fokua ez, baina baita Ipar Euskal Herrian ere ikusten ari da ez, eta diskurtso ofiziala da muturreko edo radikalak diela, baina azkenean
gizartearen haserrea hor dago eta kaleetan antzematen da, ez? Tristea da, bai, sindikatuen, haustura edo hori ikustea, baita LAFen partetik, Ipar Euskal Herrian, baina ikusiko da ez dela lortzen dute bai, euren protestak eta esaten dutena, bere ganatzea eta denok era batera edo intersindikala badana onartzea, ez? Ez nola ere guztiek bat egin dute esanez, ez direla etengo, ez erretreten kontrako mobilizazio horietan edo jarrera horretan bertan. Hori, atzo sindikatuek estatu mailan eman zuten datu izan zen, uste dut 2,3 milioi pertsona mobilizatu zirela Frantzia osoan, Frantziar estatu osoan, oso zifra handi eta hitz egiten ari gara, mobilizazio maila oso handi eta hitz egiten ari gara, eta neurri batean, niri eta uste zela bakarra, errealitate honek gogoratzen dit, bere garaian Margaret Thatcherrek, 80. hamarkadan, langilei botazien desafio ari, ez da, gogoratzen kasuetan, mehatzariei egin ziren zera hura, ez da, badirudi, Macronen gobernua eta atzean dauzkan klase indartsu horiek, ez da, boteredun horiek, ari dela nolabaiteko desafioa botatzen Frantziako langileei, Frantziar estatuan gertatzen denak, ondoren ondorioak izan ditzakeelako Europar Batasunaren espazio osoan. Alegia, langileek irabazten badute, eta ezkerreko alderdiek eta irabazten baldin badiote Macroni, badite zirela ezkerreko alderdia bakarrik, elemento eta aktore gehiago daudela. Nolait, irabazten baldin badute, edo garaipen bat olortzen baldin badute, horrek ondorioak izango lituzke. Ez da, aldiz, porrota suertatzen baldin bada, horrek ere ondorioak ekarreko lituzke. Margaret Thatcherren garaian, badakigu, langileek galdu egintzutela gerra hura edo batalla hura, eta ondoren ondorio horiek guztientzat izan zirela, baita guretzat ere. Ez da, orduan, Frantziar estatuan oraintxe bertan gertatzen ari dena oso garrantzitsua da. Zentzu horretan ez zer aurre ikusi genezake batalla hontaz? Saiatuko dira, gizartea sakabanatzen, hau da. Eta nire ustez hemen komunikabideen lana oso garrantzitsua da, ez? Ze azkenean, poliziak diskutsua dauko, ez? Esan dago, 7.000 inguruko lagunak irten diela, gero sindikatuak 10.000 gero. Baina ikusten da, ez? Azkenean, tentsioa gora baldin badoi, baina gero komunikabideetan eta politikoen edo agintarien diskurtsotan ikusten badugu, radikala batzuk diela, ez dakize, igual, jendia behar bada lasaitzen da, ez? Eta azkenean ikuste dute oso urrun protesta horiek, ez? Eta azkenean hori erreztoko luke Macronen politika neoliberalak onartzea, ez? Eta ez egitea horrekin. Orduan, ikusiko da, azkenean gizartean zer gertatzen den, ez, kaleetan, eta baina nire ustez haserrea geroz eta gorako doiez asko ez duten espero. Macronen iritsia oso firmea da, ez dago ez aldatuko, ez, eta bintzat saiatuko da, euren proposamen guztiak aurrera botatzen, baina azkenean Frantziako sektore asko oso haserra da, eta diskonforme da, eta hori ikusten da kaliatan. Beste lehen ministroak ez lehenbiziko gauztariko bat izan da, indarkeria bera gaitzestean, gero horrikusi ditugu datuak ez zenbat polizia izan diren zaurituak, baina horrez faltan izan da ere zenbat kaletar, zenbat herritar izan diren zaurituak ere poliziaren partetik. Bai, horrelako egoera bat ere bizten garenean, fokoa nolabait desbideratzen da baiti, violentziaren marko horretara, ez da, hori gertatzen da, eta batzuetan horrela bilatuta ere, eta dena esan beharra dago, kasu asko ditugu historian, non patronalak berak, bere garaian manifestazioak polizia pribatuekin eta disolbatzen zirenean, edo estatuek berak ere, bere inteligentzia zerbitzuen bidez, provokatzera ere iristen diran violentzia zerak, iritzi publikoa zuzen ere, aldarrikapen horien aurka edo jartzeko, ezta? Nik momentu honetan ez dut hori ikusten Frantzian gertatzen ari direk, eta iruditzen zait hori dela aurrekaririk ez daukan egoera bat, edo aurrekari gutxi dituen egoera bat, ezta? Eta da, protestak aurrera egiten dutela, protestak egia violentoak direla, eta jendeak normalen ez dagoela indarkeria ekintzaren alde, baina horrek gero ez dakarrela nolabait aldarrikapen horien gutxitzea edo, ezta? Eta iruditzen zait,
hor jokatuko dela gauza kontu importante bat, zeren herritarrek jarraitzen badute pentsatzen ez eta indarkeria hori gertatu, Macronek aldatu egin baduela goitu bere politika, iruditzen zait hor arazoak biderkatu egingo zaizkiola. Gainera hor Macron harin saiatu zen, kapitulu hau pasatzen, esperota apaltze hori ematea, horre tartean baziren ere udaberriko oporrak, beraz zala ere maiatzen lehenak berak erakutsi du herritarrak ez duela prest atzera egiteko. Baiela da, eta ez da bakarrik maiatzaren bata, baizik eta jarraituko dute protestak ez, zentzua dauko ez Macronek aurrera botatzea nahi, ze azkenean ez zaio merezi hainbeste protestak eukitzea eta hainbeste grebak, eta badakigu Frantzian grebak da zenean zelan paralizatzen dana, bai transportea, bai sektore askok, eta azkenean ez zaio komeni, bere itxura serio bat mantentzen saiatuko da, eta horregatik ez dago atzera botako bere politika neoliberalekin, eta azkenean ikusiko da, nire ustez lehen ez da moduan, kaleetan ikusiko da zerrea, eta behar bada horrekin edo sindikatuekin, zer lor daitezke, baina oso zaila izango da. Ez lehen mailen nahitu da apur batzuk jon uste duzu ireki daitekela eszenarik honi buelta eman izango zaion, herritarren aldeko buelta? Bai, hemen bi irtenbide posible daude. Nik gogoratzen dut, 2017an Macron presidentetzara iritsi zenean analisi hau egiten genuela ere. Honek, alegia Macronek politika neoliberalekin jarraitzen baldin badu, honek bi irtenbide posible ditu, Bata da, erregimen austura bat, Frantzian ezkerrak planteatzen duen bezala, eta bestea da, ultraeskuinaren influentziaren haunditze bat. Bigarren hipotesi hori terriblea da, noski, eta arriskua oso erreala da, eta oso benetakoa da, eta momentu honetan Le Pen inoiz baino gertuago dago, beti esaten dugu, baina egia da, beti hauteskunde gerturatu egiten da boterera, Kontua zer da, adibidez, Melonik, aste honetan onartu du, erreforma laboral bat Italian guztiz neoliberala, Hau da, Le Pen gobernura iritsi daiteke, presidentetzara iritsi daiteke, nolabait, langileen aldeko diskurso batekin, diskurso populista eta demagogikoa, iritsi daiteke horrekin, nazionalista, nazional langile diskurso horrekin, baina ondoren ze politika egingo ditu. Eta egingo ditu politikak azkenean izango dira berdinen boteretsuen aldekoak, ez du gaitasunik eukiko. Beraz, horrek ekarriko duen eszenarioa askoz katastrofikoagoa edo izan daiteke. Hori guztia ekiditeko aukera bakarra da, eta nire Macron ez du gai ikusten hori egiteko. Aukera bakarra nola egiteko zentrismo reformista batera joatea. Alegia, erreforma batzuk egitea sisteman, bai sistema politikoan, bai sistema sozialean, baina batez ere sistema politikoan, eta hori egitea, nola egiteko liberal eta sozialdemokraten arteko lako konfluentzia momentu honetan oso improbable batean. Eta eskemarik eta eskuindarrenak nolabait azaltzaren nola zipristindu algaitu gu, apurrat muga horren beste aldekoak. Hemen ikusten da, ez dakit Euskal Herria baina behintzat Espainia mailan, zuek dakizuten ez ni eldiari.esen lan egiten dut eta bertan ikusten dugu Espainia mailako analiziak, eta jonek esan dago moduan, badago sektore eskuindarran bat, alako diskurtsoak, supuestamente langileen aldeko diskurtsoak egiten dituztenak, adibidez, geistea zergak eta alako proposamenak, baina azkenean ikusten da, boterea heltzen diezenean, zer nolako politikak proposatzen dituzte eta zer nolako erabakiak hartzen dituzte, eta hori Madrilen ikusten da Ayusorekin, zelan lortu zauen boterea, zelan mantentzen ari da, eta zer egiten ari dauen sektore sozialen gatik, eta azkenean niri beldurra asko emote gozta, ze hauteskundeak amendaz, eta nire ustez, Euskal Herrian pixat edo zertxo bait hobe gaude, egia da EAJ bai oso politika neoliberal dituztela, baina Madrilekin eta beste leku batzuekin konparatuta, non eskumaia da alternatiba bakarra edo gehiengoa, hori bai ikustea latza da, Ez oraindik ere ahots horrek badirudi Euskal Herrira, edo Euskal Herrira ez dira hainbeste iritsi.
Zait zer esan, ez, baina bai, egia da. Egia badirudi hor badagoela zera, oasia ditzen dioten zera hori ez, agian oasi puntu bat egon daiteke, baina ez, seguraski esaten duen zentzu berdinean, ez da. Baina egia da, Euskal Herrian dituen ezaugarri sozial, geografiko, propioengatik edo nolabait, badaukala, beste, ezakin nola esan, gauza batzuetan Alemaniaren antza gehiago daukagu, beste batzuetan Espainiarren oso antzekoa gara, konplejoa da, ez? Baina egia da, Hego Euskal Herrian badagoela konparatuta Ebrotik berako realitateekiko eta Ipar Euskal Herrian ere, Frantziar barnekaldea, Frantzia ulertzen dugu beti herrialdea aberatsu bat bezala, baina Frantzia barruan desberdintasun oso handiak daude. Baina Frantziar Pariseko metropolia, Lyoneko metropolia edo Mendebaldea, edo iparraldean dagoen pobrezia, erdialdean dagoen egoera hori guztiero, desorekak oso handiak dira, eta Euskal Herriaren barruan ere bai. Euskal Herri barruan ere badaukagu barnealde bat, ustutzen ari zaiguna, badira herriak, badira auzuneak ere degradatuak daudenak, eta nik uste dut argazkia konplejoa dela Euskal Herrian ere bai, Bai ez, eta horrekin edo horri tiraka ere ikusi genuen nola, iparraldearen kontra bestelako lerroburu batzu gailendu zirela atzoko egunean Hego Euskal Herrian, hor bazen batetik borroka eta grebaren aldeko, aldarria bera, greba feminista zaritu ziren baita ere Euskal Sindikatuak, ela eta la, baina gero, titularretan prentxan ikusi duguna izan da, sindikatuen arteko, aldentzea, daukagu bideo bat atzoko egunean nola igaro zen ikusteko. Soldatak igotzea, presioak jaistea eta aberastasuna banatzea exigitzeko mobilizazioak egin zituzten maiatzaren lehenean sindikatu nagusiek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Euskal sindikatuek nork beraldetik deitu zituzten protestak, hori bai, biek ala biek, greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu zuten. Eranen ustez, lorpen sindikalak ez dira etorriko ez elkarrizketa sozialetik, eta ez da ere errentaitun batetik, baizik eta konfrontaziotik. Konfrontaziorako, ela sindikatua dauzka bi oinarri dela gure independentzia alderdi politikoekiko eta gure erresistentzia kutsa, eta bi oinarri horiek etorkizunera begira ahalbidetu beharko dute aberastasuna banaketa modu justu batean egin. Gu badakigu aldaketak ez direla etorriko Madriletik edo Parisetik. Ez direla etorriko elkarrizketa sozialeko mahai antzu hoietatik. Eta badakigu ere ez direla etorriko soilik diskursoetatik. Soilik galeriari begira egiten den sindikalismotik. Gure jendeak badaki grebak aldarrikatu bai, baina batez ere grebak prestatu eta grebak egin behar direla. Komisiones Obreras eta UGT aldiz batera atera ziren kalera maiatzaren lehenean. Bi eskari nagusi izan zituzten soldatak igotzea eta presioak jaistea. Era berean, Komisiones Obrerasek eta UGTek hauteskundeetan langileen alde egiten duten alderdiei boto emateko deia egin zuten. Bestalde, elak kritika zorrotzak egin zizkien ezkerreko alderdiei, eta labek beraldetik hauteskunde izo adierazi zuenez, langile botorik ez euskal neoliberalei eta langile botorik ez eskuineko alderdiei. CGT, CNT, ESK, Solidari eta Estela sindikatuek ere protestak egin zituzten Iruñan, batasuna, duintasuna eta borroka lopean. Horrez gain, Kontseilu Sozialistak ere Iruñan deitu zuen mobilizatzera, burgesiaren eta bere alderdien aurrean alternatiba sozialista eraikili lopean. Tira ez, hasteko ematen du maiatzaren lehenak langileen batasunerako, helburu horretarako behintzat ez duela balio? Ez du balio, gaur atzo ez, igandean ez barkatu. Ez, eta zatiketa da nagusi, eta egia da, batek egurra ematen dio besteari, beste egiten du gure jendeaz, beste egiten, oran, nola bakoetza dauka bere estrategia eta dauka bere bidea eta bere norabidea, ez da. Eta, tristea da alde batetik, baina estrategia ez da bat ere eraginkorra, ez? Nik uste dut, azkenean maiatzaren bateko festa oso politikoa dela, eta horrela langile mugimenduak
politikoa dela eta planteatzen dena hori dela, ez da, eta hor akordio minimo batzuk egon marko luketela, ez da, esateko segero bakoitza dauka bere soluzio propioa edo bere ibilbidea, ez? Baina guztiak ados balin badaude, nolabait, langileak langile izateagatik komunean guztiok interes bat badaukagula partekatu dezakeguna, minimo bat, ez da, horrek batu beharko lituzke edo elkartu beharko lituzke bentsat maiatzaren batean, eta aldela bestelako ekintza batasunetan ere, ez da. Eta iruditzen zait, zatiketa hori hor dagoen bitartean, eta azkenan jende asko da, hor kalera atera dana, zatituta baino jende asko da. Horrek horrela dirauen bitartean, bai patronaleko buru handi horiek edo Bruselaseko burokratak lasaiago egingo dutelo, hori seguro. Bai, ez, baina egia da, iritsi zaigula justo aurtengoan maiatzen lehena, hauteskunde, ez, giro baten erdian. Bai, hori da, ez, baina nire ustez, batasun sindikala lortzen da, edo lortu izan da borroka batzuetan bereziki, ez, adibidez, ikusi genuen zelan izan zen batu batek zen borroka, edo metalaren grebaren borroka, ez? Baina gero ikusten dugu beste sektore batzuk, adibidez, burura etortzen zait, erresidentzien sektore hemen Bizkaian, ez? Eta zelan da zen sakabanatuta, edo bintzat, lortzen dute egun berberan grebak egitea, baina beti era sakabanatu batean, ez? Eta hori hausnartzekoa da, ez? Zergaitik batzutan bai eta beste batzutan ez. Eta zergaitik kasualitatez bebai, emakumeen borrokak, igual, ez dakit, sindikalismo sakabanatu bat egiten dute, eta bestetan, aldiz, bai egia da, igual langile gehiago diela, eta sektore oso garrantzitsuak dielako, ez? Baina zergaitik bestetan lortzen dute, ez? Desberdintasun horiek alde batera utzi eta era bateratu batean borrokatu, ez? Patronalen aurka eta bai gobernuen aurka, ez? Azkenean, hemen erakutsi dute bai Urkulluk eta bai Txibitek, ez? Botere ekonomikoen alde askotan egiten dutela, ez? Eta hori bebai, ez dakit aztertzea komuniko litzateke, ez? Baina Euskal Alderrien kasuan, Labez eta Elaren inguruan hitz egiten dugula hor Elak bai ez, komunikatzen dut, ikusi guadi adierazpenetan ez nola alderdiei lotuta ez dagoela, eta hori da bereziki Labi atxikitzen edo ez, diona, eta zentzuertan egia da azken denboran ez, hainbat legeren bueltan horre gondala gatazkariketan diena, ez izan etxe bizitzarekin, pentsio reformarekin, ez, baita ere ez dakit eskuntza legea bera. Bai, orduan alderdi guztia berdina dira. Ez, esan nahi dut. Ez dauka ezer txarrik sindikatu bat mugimendu politiko zabalago bati lotuta egoteak. Ez dauka. Eta iruditzen zait hor, esan beharra daukat, Elak hori erabiltzen duela interes propioan eta kitxo. Uste debateak beste bat izan beharko lukela. Noski, sindikatuak beraien artean ere lehiatzen dira, hauteskunde sindikaletan, delegatua jokatzen direnean, eta oran bakoitzak bere estrategia daukala. Baina iruditzen zait, debateak egon bar direla horretan, alegia. Nola ze sindikalismo mota egin nahi dugu, ze helburu ditugu, zen diran gure proiektu politikoak, iruditzen zait, horri buruz hitz egin behar dela. Egia da, Elak badaukala autonomia maila oso handi bat, afiliaziotik biziran sindikatu bat delako, baina Elak ere bauka bere konplexutasuna, eta hemen esaten duen bezala, atzean zuloa guztiok, ez? Guztiok daukago eta daukate, eta nik uste hori ez dela, ez langileek eta ez Euskal Gizarteak oroar ikusi nahi duen zerbait, ez? Sindikatua bata besteari horrelako maila bajoko kritikak egiten taia, eta esan barra daukat, kasu honetan, Elak berezikiari da ibilbide hori egiten, ez da? Eta iruditzen zait, Elak berak ere bere afiliazioan eta bere oinarritan sensibilidad ezberdina askotako jendea daukala, baina tartean ezker abertzaleko jende asko ere bai, segurazki oso eroso sentituko ez dena horretan, ez? Nik uste debateak beste bat izan beharko lukela eta ez bata besteari horrelako gauzak botatzea, ezta? Zer da, agian foko mediatikoa bilatu nahia? Berba da, bai, ez, baina azkenean nire ustez, langile asko, zuk esan duzun moduan, ez, igual Elan aurkitzen dute erosotasun falta bat, baina hala ere mantentzen dira, Elaren balioa ze da, badauko asko, ez, eta historian zehar, lorpen, bai, langileentzako lorpen batzuk lortu dituzte, baina garrantzitsua da euren kutxa, ez. Zelan, azkenean, lan gatazketan eta grebetan diru asko galtzen da, ez? Baina horrik mantentzen da, ez? Azkenean, ekonomi
ekonomia mantentzea eta protestatzea, ez? Eta azkenean horrek bere gauza egokiak dituzte, ez? Eta gero zuk esan duzun moduan, ikusiko da, ez? Titularrak bai izan dira, sindikalak banatuta da zela, eta ez dala espero, elkartuko diezenik, ez? Eta hori ikusiko da. Bai, ez baina horre aipatu da agian justu komisioen ez daugeteren protesta aldi horren maitan ez, bozka eskatzeko eguna ere izan zela atzokoa? Bai, ikusi genituen alderdiak, Espainiako ezkerreko alderdiak manifestazio batean. Egia esan, niretzat esperantzagarria izan zen ikustea Irene Montero eta Yolanda Díaz elkarrekin, ez da? Lehenengo argazkia eta lehenengo agerraldia izan zen denbora batean, bentsat kalean eta elkarrekin egiten dutena. Badakigu zein arazo dauden Espainiako eta Estatuko ezkerrean, baina nik uste importantea dela argazki hori ikustea. Espainiako ezkerrean garbi dago sensibilidade ezberdinak daudela, oso ezberdinak izan daitezkenak, badago ezker sozioliberalago bat, zentristago bat, moderatuago bat, 78ko erregimena ditzen den hori onartzen duena, eta gero badago beste sektore bat, beste bide bat, Podemosek edo jatorretik eduki dituen asmo horiei eutsi nahi diena, ezta? Baina momentu honetan eta realki batasun hori beharrezkoa da. Alegia, batak bestea behar du eta besteak bata behar du. Eta guztiok behar du zergatik, badakigulako zerratorren. Hori ez balin bada gertatzen, ez? Orduan, kasu honetan, sindikatuek egindako manifestazio batean, edo manifestazio bat erabili zuten plataforma politiko bezala, baina iruditzen justifikatuta dagoela, zeren argazki horren mezuak oso importantea eta oso beharrezkoa da. Hori esan da, ez ditzagun esperantzak guztiak gurekin eduki, zeren giroa oso gaiztuta eta oso txartuta dago, baina lehen Frantzia hitz egin dugu, nik uste Frantzian lortu badute ezkerreko batasun bat, eta horrek ze ondorio ekarri dituen, eta ze onura, zenbat alkatetza lortu diran, zenbat parlamentua, zenbat diputatu lortu dituzten Frantzian, eta Frantzian lortu badute, eta hori bai zela zaila, Frantziako ezkerra elkartzea hori milagro, iaia milagro bat, dara matzate, ez dakize bat amarka da, hori lortu nahian, nik uste Espainiako ezkerrak lortu beharko lukela, eta Euskaldun ontzat ere ona izango letzakela hori. Kumelen Yolanda eta Irene arteko argazki horri nola erreparatzen diozu? Berdina, ez, azkenean oso zaila da, ikusi izan dugu, ez, zenolako, euren artean, zenolako gatazkak egon dian, ez, eta azkenean, nire ustez hemen aprobetxatu dute ze, Komisioen Obreres eta UGT Espainia mailan daukon itxura edo sindikalismoa eta Euskal Herrian daukona oso aldekoa da. Hemen beti ikusi izan ditu bai botere ekonomikoen pixkatxo bat aldeago, baina gero Espainia mailan ikusten badugu edo analizia egiten badugu, bai dira igual reivindikatiboagoak, eta azkenean bai Yolanda eta bai Irene Montero ere egotea asentzua zeukon, eta azkenean ikusiko dugu hauteskunde honetan, zer gertatuko dan, bai Podemosekin, sumar ez da agertuko, baina ikusiko dugu noren alde egiten dauen Yolanda, eta ea kanpainan sartzen dan, eta mendik aurrera, ea batasun bat lortzen dan eskerretik, ze gero lehen esan duan moduan, Madrien panorama oso txarto dago, eta azkenean eskumarantz doi, eta... Eta hortaz aparte, Euskal Herrian bereziki greba feministaren aldeko ahotsak ere entzun genituen, Hontaz, edo zer aurre ikusi genezake, oraingoz sindikatuen jarrerak ikusita? Nik uste dut ikasten ari garela, neurri batean, eta ikusten eta ohartzen eta barneratzen langile mugimenduak, langile mugimendu izango bada, feminista izan behar duela. Hori da, konzeptu bat, bagian gu gaztea ginenean eta mobilizatzen hasi ginenean, eskubideen alde eta oso gaztetxotatik, eta egia oso garai gatazkatxoak ere izan genituela, eta feminismoa zen nolabait beste gai bat, zeuden gai asko, eta feminismoa zen beste gai bat, eta oso aldekoak eta hori, baina, eta uste gero eta gehiago ikusten ari garela, eta gu ere konturatzen ari garela, ez dela beste gai bat, langileen mugimendua feminista izan behar duela, eta feminismoa hori dela. Azkenean, lehengoan ere ikusten nuen kazetari honek, nola izena duen
Valentziakoa dana, baina hemen bizi dana, Gesami Forner. Hori da. Berak artikulu bat idatzi zuen, eta hor oso ondo esplikatzen zuen, hola, greba gehienak emakumeak egiten dituzten, eta gaina gizonen kontra, normalen botere postuetan gizonak egoten direlako, ez gizonen kontra. Eta beraz, bai, eta etorkizuneko nolabait eraldaketak, eta azkenean langile mugimenduaren aspirazioa da berdintasun unibertsal bat lortzea, ezta? Eta langile balentzako betzea, eta derrigor egin behar da ikuspuntu horretatik. Zen, ikuspuntu horretatik ez balin bada egiten, ezin da lortu hori. Ez bazaio begira feminista hori ematen, ez? Eta egia da, emakumeak lan merkatu ofizialera inkorporatu zirala oso berandu, edo duela gutxi gure amak, belaunaldi hori izan zela, eta egia da horrek ere ekarri duela, garai batean langilea zen aita. Soldata ekartzen zuen etxera, fabrikara lanera joaten zana, edo bulegora, aitak ekartzen zuen lan etxera, eta beraz zen langilea. Beraz, aitaren langile eskubideak defendatu behar ziren, familia osoaren dirusarrerak bermatzeko, eta horregatik askotan amak eta emaztea joaten ziren grebara, janaria ematera eta laguntzera, greba egitera, baina bakoitza bere papera. Hori goiti bera eraldatu dela, eta ezinezkoa dela gaur egun ulertzea langile mugimendua begirada feminista hori gabe, ezta? Ematen ari da. Bueno, egia da diskurtsoa badakitela, baina gero kaletan somatzen dana ez da hori. Ze azkenean pankartak zeintzuk eramaten dituzte gehienak gizonak dira, ez? Eta mikrofonoetan zeintzuk hitz egiten dute gehienak gizonak. Eta egia da, ez da zela emakume nahikoak ez hori egiteko alegintzen direnak, edo behar bada beldurragatik, edo behar bada konfiantza faltagatik, ez? Baina azkenean emakumeak hortaz, eta nire ustez lehenengo lerroa hartu beharko genuke, ez? Ze azkenean ezin da izan langileen borroka feminista ez bada, ez? Baina gu hartu behar dugu parte, eta konturatu behar gara, eta ere gizonei, esatea, igual alde batera bateko lehenengo lerro hartzea. Eta ekosistema guzti honetan, eta atzoko egunak utzitako argazkei begiraren, nola erreparatzen diezu belaunaldi gaztei? Belaunaldi, begira, askotan komentatu dugun gauza bada, eta da, diferentzia, ez dira, nik ez naiz gaztea ez, baina gazteen gandik ez nago gain urrun denbora linea batean esatiko, ez da? Urteetan, baina benetan pasaden denbora askoz gehiago da dirudiena, baina alegia alde oso handia dago ni eta persona gazte baten artean errealitateari dagokionean, ez? Eta batzuetan garaiak azeleratu egiten dira eta zaila egiten da batzuetan, gazten tokian jartzea, zeren gaur egun dizken perspektibak, materialak, dagoen individualismo ikaragarri hori, bizi ditugun garaietan jartzea zaila egiten da, ez? Eta orduan, egia da, gazte mugimenduan, eta Euskal Herrian ere sortu direla mugimendu eta jarrera ezberdinak, ez? Eta batzuetan oso negatiboak direnak nolabait gurekiko, ez? Horrela gauzak esan da. Eta zaila egiten da, esaten zu baino, ez? Eta momentu batean oso injustua iruditzen zaizu, eta bada injustua, ez? Neurri batean, baina egia da ere, zaila dela gaur egun proiektu politiko, baikor, pragmatikoen alde egitea. Zaila da, oso zaila da. Eta horregatik, ez dakit horrek ze emango duen gero, ze ondorio ekarriko dituen, nola bukatuko dan asunto hori, baina adibidez, Frantziako kaleetan ikusten ari garen hori, eta beste bat tokitan ikusten hasi garenak, zerbait ekarriko du. Derrigor, zeren jendeari beste aukerarik usten ez diozunean, iruditzen zait, zerbait, nik ez dakit ze gertatuko dan. Baina bai saiatzen garela ulertzen benetan, gaztea izatea gaur egun zaren, eta gure garaian ere etzan bat ere erresa. Baina iritsi zait, orain zailagoa dela, oraindik ez dakit. Nahiz eta testuingurua aldatu,
fokua. Bai, egia da, ez? Adibidez ni, 29 urte ditut, eta 2 krisi bizi izan ditut, pandemia bat, eta oso zaila da, bizitza proiektu bat aurrera ateratzea, ez? Etxe bat erostea, gainera, ez da 7 urte daramatzat lanian, baina ezin dut hori ikusi, ze niretako oso errealitate urruin da gaur egun, hainbeste aurrezki izatia etxe bat erosteko, ez? Eta ni pentsa dut nire gurasotan, eta eurak eskondu ziren, etxe bat zuten, eta ni itxoiten ari ziren, ez? Eta azkenean, oso errealitate ezberdinak dira. Ez dakit bai ze gertatuko da, ez? Baina, nietako, eta jakitun asko esaten dute, ez? Hau orain krisia luzatzen baldin bada, eta gure bizitza ezin izan badugu aurrera atera, ekonomiarako eta gizartea guztirako oso latza izango da, ez? Azkenean, gazteon dago etorkizuna eta gazterik ez baldin badago, eta gainera, umerik ezin badago, zezelan euki behar dugu, umiak ez daukogu, gure bizitza aurrera botatzeko diru nahikoa, ezin dugu holan aurrera jarri, ez? Alako testu inguruan, edo alako testu inguruari aurre egin nahian, gaztelangien eskubidei buruzko gida eguneratu dute Labek eta Ernaik, eta justu hontaz hitz egiteko badugu Txomin Aiartza, Ernai Gazte Antolakundeko kidea, kameraren beste aldean, eguerdion. Gu hemendik entzuten, ez dakit errealizaziotik agian baden hori konpontzerik? Oraingo... Ia, saiatuko gara berriro? Kaixo, Txomin? Tira, hasiko gara hitz egiten, eta ea konpontzerik badaukagunez, besteak beste horixe ez, langileen eskubidei buruzko gida bat da, eguneratu dutena ez, Labek eta Ernaik, egia da ez, azken urteetan beharginei begirako aldaketa batzuk bai eman direla ez, hor besteak beste badugu aipatzeko 2021ko lan erreforma bera ez, tira, gazte prekarietateaz asko hitz egin izan da azken urteetan, ez bada beti esan izan ala ere, aipatzen zailtzatenaren arira, egoerak, dirudiez, kaskarrera egin baino ez duela egiten. Bai, hor, gertatu da gauza bat, ustez oso sakonekoa da, eta oso importantea da. Espainiar estatua momentu honetan egia da, Europako beste toki batzuekiko kontrakorrontera ere badoala, gauza batzuetan, ezta? Eta aurrera pauso batzuk ematen ari direla, baina hor gertatu dena da, lan erreformarekin, eta mezua terriblea da, eta desatea, guk gugera ezkerreko alderdia, guk zerbait agindu dugu azkeneko momentura arte, eta azkeneko momentuan esan duguna da, guk patronalarekin adostu dugu, eta guk patronalarekin adostu dugun hori ezin da aldatu, eta ez da agindu genuenaren berdina, da gutxiago. Eta mezu hori, lehen aipatu dugun horrekin, ez, lotuta, ez, gazte baten ikuspuntutik, ez, esan behar duzu, baina orduan, zertarako balio du politikak, ez? Orduan zertarako balio du honek guztiak, ez? Agintzen dizkiguzue ezkerreko alderetatik promesak egiten dizkiguzue eta gero ez dituzue betetzen. Ez, eta hori izan da, Europa osoan, azken hamarkadetan, alderdi sozialdemokrata guztien gainberaren motiboa, eta da, ez betetzea, ez? Gero, objetiboki, atzera pausoren bat izan dela erreforma laborala, objetiboki ez, alegia txikian ikusita, epe motzean ikusita, ez. Erreforma laborala bera, edo legea, zeuri azkenean da lege bat, besterik ez. Legea bakarrik ez ditu egiten baldintzak. Baldintzak dira, Maialenek esan duen bezala, zema kostatzen da etxe bat. Zema kostatzen da erosketa egitea. Zema kostatzen da hori guztia. Hor dago, benetan, bizi baldintzak hor jokatzen dituzu. Benetan, agian legeak esango dizuna, orain erreformatxo bat egin dugu, eta orain babestuago egongo zara, zure jatetxean, zerbitzari bezala lan egiten duzunean, edo zure enpresan, edo dena delako tokian pixkan, hobeto egongo zara baina esango dizuna, baina eske KPI-a 13% igo zait, ezta? Beraz, ezin zaio esan jendeari gauzak hobera doaz, ez, gauzak okerrera doazenean. Esaten jate orain bai, Txomin entzun alko dugula, ea alaxe den?
Bai, eguerdion. Eguerdion, Txomin, oraintze bai, eskerrik asko. Tira, bai, hitz egiten gabiltzan kontu guzti honen erdian agian, Txomin, bizi dugun garaiko korapilatsuari erreparatuta hasteko, konta guzu zein den ernaitik egiten duzuen, bueno, ez, argazkia bera edo azterketa gazteriari dagokionean, ez, lan arloarekin lotuta. Bai, bueno, aipatu da, ez? Uste dut ez direla garai erresak eta uste dut inorentzat ez direla garai erresak lan eta bizi baldintzen ikuspegitik, baina are okerragoak gazteontzat, ez? Lan esparruari dagokionean, batetik langabezi tasa altua da, datuak altuak dira bestelako sektoretan baino altuagoak, baina horretaz gain erreparatu behar dioguna ere gure ustetan bada lanaren kalitateari berari, ez? Gauza jakina da, gazteok egiten ditugun hainbat eta hainbat lan kontratu gabe egiten ditugula, izan emakumeek egiten dituzten zaintza lanak edo klase partikularrak eta bar, baina kontratupean egiten diren lanen kalitatea ere ez da askoz hobeagoa. Hain justu ere gazteon artean dagoelako behin-behineko tasarik altuena guzti honek dakarrenarekin, ezta? Bai, eskubideen murrizketa bat, oporraldiei dagokionean, bajak hartzeko eta bar. Eta beste aldagai bat, guztetan lanaren kalitateari erreparatzeko bada soldatarena, ezta? Gaur egun gutxi gora bera 1.000 euroan kokatzen da gazteon bataz besteko soldata eta bueno, pues aski soberan dakigun moduan honek ez dugu albidetzen, ez? Bizi proiektu duin bat garatzea. Izan, alokairuaren bataz besteko 700 eurotan kokatzen delako eta ondorioz ezin garelako emantzipatu, horren ondorioa da emantzipaziorako bataz besteko, ez? 30 urtetan kokatzen dela, edo emantzipazio horren ondorioz ere ezin dugula bizi proiektu duin bat garatu, ez? Orduan, orokorrean gazteria lan eremuan badago erabat prekarizatuta eta erabateko ezegonkortasun batean, aipatu den moduan guzti honek dakartzan ondorioekin. Eta, bueno, aipatu dituzun guzti horien bueltan, badira urteak ez, Ernaik eta Alabek, bueno, elkarlanean, edo, bai, hori da ez, elkarlanean bazabiltzatela, eta hor besteak beste ez, gazteen beharreko eskubideen gida hau ez da berria ez, berritua, baizik zer berri dakarrez, eta zergaitik une honetan ez aldaketak txertatu eta zabaltzeko asmoa. Bai, bueno, aipatu zuen moduan, badira urteak Labekin lan eskubideen gida sortu genuela, baina bueno, ez? Azken urte hauetan hainbat aldaketa eman dira, bai legislazioari dagokionean 2021eko lan erreformarekin, baina baita ere orokorrean bizi baldintzen kaskartzearen eremuan eta horren bestez bai ikusten genuela behar izana bion arteko aliantza bera sendotzeko eta konkretuan ez, egoera horri erantzungo zion tresna berriak sortzeko eta horretarako eguneratu dugu. Aipatu duzun moduan, badaude hainbat berrikuntza, bi nagusienak edo aipatzearren badira, 2021eko lan erreformara egokituta dagoela gida hau, eta hor batetik, bai egiten duguna da ez, salatu, ustez, lan esparrua hobetzera zijoan, erreforma honen kontrapartida edo bealdea zein den, eta konkretuan gazteoi dagokiunean, ez, aipatzen zen lan erreforma hau badela, ez, behin-behineko kontratuekin bukatzeko erreforma bat, hain justu ere, lan eskubideen gida honetan salatzen duguna da hori ez dela horrela, eta izena edo titularra aldatu bada ere, oinarria ez dela aldatzen, eta gazteok berdin jarraitzen dugula, behin-behineko kontratuetan murgilduta, hori batetik eta nagusiki, baina baita ere, bai lan erreformak jasotzen dituen, aldi baterako kontratuen bestelako hainbat aspektutan ere sakondu dugu, ez? Eta bigarrenik lan eskubideen gida honetan berritu edo beto esan da, sartu dugun beste elementu bat bada, justu ere kontratu bat irakurtzeko zein gako dauden, ez? Izan ere, sarritan gazteon ez jakintasunaz edo esperientzia esaz baliatuta
hainbat enpresari saiatzen dira trikimailu desberdinak egiten eta gazteok engainatzen, argi esatearren, eta busarritan haos esaten diren gauza batzuk gerora ez daude paperean jasota, eta horretarako bai ikusten genuela behar izana gazteriari eskaintzeko, bada, arretan on jarri behar den kontratu bat sinatzerako momentuan, zerekin aurkituko garen kontratu baten aurrean, eta bar. Osondo Txomin, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, ez? Interesadunarentzat badu nun kuskusiatu gida bera, mila esker eta hurrengo arte. Bai, zueri. Gira ez hor bestak beste oraintze justo bukaeran aipatzen zuen hori ez. Azken batean pertsona batek lehen bizikoz kontratu bat eskuetan jasota sinatu dezake, baina batek jakin, edo ez enpresariak jakin, zer den hor biltzen dena. Hori da, ez azkenean gazteon artean esakintasun asko dago, eta ez bakarrik kontratuetan, ez, edo lehengo aldiz kontratu baten aurrean zaudenean baizik eta konbenioetan ere, ni adibidez ez daukot datu asko gazetaritzaren konbenioetatik, eta nire, kuadriako hainbat neskamutiak bai berdina esaten dute, ez dakitelako ze soldata merezi dute, eta ez dakite ere zenbat orduan lan egin behar dute, eta beren kondizioak ez dituzte ezagutzen, ez? Eta orduan alako proposamenak oso garrantzitsuak iruditzen zaizkitze azkenean, enpresari askok gure ezjakintasunarekin asko jolazten dute, ez? Eta ikusi izan dugu zenbat bekarien kontratuak zenbat luzatu izan duten, eta zenbat urtetan, saiatu dira, pertsona bat osorik kontratatu beharrean, ez? 2 edo 3 bekariu kontratatu eta oso gutxi ordaindu lan bat edo lanaldi bat egiteko. Izan ere, zer exigitu aurretik jakin beharra daukagu ze eskubide ditugun, ez? Eta askotan ere horren jakintza izatea zaila suertatzen zaigu. Bai, eta nire ez pentsatzen, ni momentu batean nahiago ez jakin ze esaten duzu joe. Indar harremanak direlako, ez? Esan nahi dut, azkenean, kontratua daude pentsatuta kapitalaren alde. Eta kapitalaren logika batetik daude pentsatuta kontratuak. Orduan, kapitalak aukera dauka, kriston menua dauka, berari gehien komeni zaien kontratu mota, perfil mota bilatzekoa. Eta momentu batean, gazte batek kontratua irakurtzen du, gida irakurtzen du, eta esaten duzu barkatu. Eskubidea edukiezak, momentu batean, kalera, urrengoa etorreko da, ez dakiena ez errez. Orduan hor, ahuldade posizio batean kokatzen da etengabe indar harreman horretan, eta orduan behar duta zaude gauza asko onartzera, nahiz eta jakin, horretak izaten ez jakin hobetoko mila artean, gainera, eta horrela, orduan ikuset, tresna importantea dela formatzea, jakitea, zeren hezkuntza legea hitz egiten dugu, eta barkatu hori epatzea, baina ez dugu, hitz egiten dugu gauza askotaz, titulartasuna beste, baina hitz egin dugu benetan, gazteek gauza hauek ikastea, gauza jakinda, bere laneko eskubideak, bere eskubide zibilak, bere askatasunak, bere horiek guztiak ezagututa ateratzea benetan hezkuntza prozesu batetik ez dugu horretaz hitz egiten. Eta azkenean, noski gazte mugimendutik eta utxune horiek betetzen dituzte, edo saiatzen dira alduten neurrian horiek betetzen, baina pentsazazue konstituzioak eta Europako kartak eta onartzen dituela eskubideak bakarrik langile izate hutsagatik eta ez ditugunak ezagutzen. Ez ditugulako ikasi, ez ditugulako inon entzun, eta ez daukagulako kultura bat ere gure hain ahulduta gaude, gazte garenean lan kontratu baten aurrean, hain ahula garaen indar gutxia daukagu, ez gerala ez da prekupatzen, jakitearekin soldata bat jasoko dugula hilabete bukaeran eta salbatu izango dugula nolabait hilabete horretako alkilerra, edo nire txea tokatzen zen alkilerraren partea, normalean orain nola, co-living, co-living famoso hori egin behar dudanez, horrekin nolabait konformatu eta guzia tratatu behar. Beraz oso ondo, lab eta ernai egiten ari den lana, guztiz beharrezkoa da, baina hori baino gehiago behar dugu ere, noski, eta egiten dute ere, bai. Bai, izan ere hori ez dugu informazio hori eskura, edo batzutan ezkutatu alzaigu, eta horra ziren ere Txomiek egiten zuen analisi horretan, ez gaur egungo gazteria zerrari den pairatzen eta zerrez etxe bizitza aipatzen zuen tarteka, orain ere esan duzuna, eta hor badago beste alako, erraldoi bat,
Eta ikusi dugu ez, nolako eztabaidak suertatu diren ere, maila oso ezberdinetan azken etxebizitza legearekin esaterako. Hori da, azkenean gure soldataren erdia edo erdia baino gehiago etxebizitzara doi, ez. Baina ni hemen gazte, eta nik baino gazteak dienen artean, korronte aldaketa bat somatzen dut, ez. Eta eurak ez daukie inongo, ez daukie inongo bai, trabarik protestatzeko, eta behintzat nire sektorean ikusi izan dut, ez, kasetarien artean, eta ni baino nagusiak dien jefe batzuk entzun izan dietez, esaten, eske gaur egungo gazteak ez duten nahi lan egin, eta gure garaian, ez dakizen bat kondizio genuen, eta bai, eta horrelakoak entzun izan ditut, ez, eta baina ni oso arronago, ez, ni baino gazteak dienak etorri izan dio, ez, gure periodikora, eta esan ez, ni euren kondizioak emai gainean jarri izan dut, eta ni hori ez nire bizitza guztian, ez? Eta kasetaritzaren mundua sartu nintzenean, gutxiago, ze azkenean, zuk esan duzu moduan, ez, Jon? Gu azkenean ahultasunez sartzen gara mundu honetan, badakigu oso zaila dela kasetaria izatea gaur egun, eta orduan, badakigu bai, guratzean zenbat eta zenbat gazte da zen, gure eta ezain gazte ere, gure postu hartzeko, ez? Eta horregatik gauza asko onartu izan ditugun, naiz eta jakin bidezkoak ez diela. Bai ez horre konformismoa zere itzen genezake agian? Gizartan abendatua edo? Konformismoa eta sumisioa gauza ezberdinak dira. Konformismoa da zu konforme egotea. Ez? Eta uste dut inorrez dagoela konforme etxebizitza prezioekin eta horrekiko soldata batekin, zeren etxebizitza 700 euro, 800 euroko alokairua pagatu hor balen badezu, soldatak izan marko lukete 4.000 edo 3.500 eurokoak. Horaz edo, nik kobratzen ditu 2.000 euro, asko kobratzen dut, ez. Ez dezu asko kobratzen. 2.000 euro irabazten badezu, gutxi irabazten ari zera, ezta? Eta orduan, esan nahi, inkonformismoa iraia obligazioa da horrelako egoera batean, eta hemen garbi dago azkenean askatasunen gizarte honetan, azkenean hemen erabakigarrian faktorea da ze familietan jaiozaren. Hori da erabakigarria. Eta aukera bali mogokauzu zure familiak etxe bat utzi dizulako, edo zure amonak edo ez dituzulako lehenguzu asko, edo amonak zeukalako etxe bat, eta hor jokatzen duzu, azkenean, ez da ezu pagatu gara alkilela, sorte hori izan badezu, 2.000 euro asko izan daiteke, ez? Eta ukidezak ez askatasun gehiago kondizio jakin batzu jartzeko, baina zuk adibidez seme-alaba pare bat balin badituzu, gaztea izan da ere, eta ordaindu behar badezu etxe bat, eta egin behar badezu, eske onartzen duzu edo zer gauza. Baina onartu behar dezulako, hori ez da konformismoa. Hori da beharra, hori da behar gorria, ez da? Eta, gure gizartean badago, pobrezia bezala kontatzen, zenbatzen ezen pobrezia asko. Eta pobrezia handia. Eta ez dugu horrela zenbatzen askotan, ez? Gero, ateratzen dira pobrezia relatiboaren datuak, eta jendeak esaten, daukagu gure gizartean pobrezia arriskoan dago, ezak izan batean gauden, EAen, baina ezak eguneko 20 bat, eguneko 25 bat, ez esaten duzu, eta baizera. Denak bizi gara konsumatzen eta mobila, dena daukagu, ez, mobila eta dena daukagu, nola hongo dira, hori datu gaizki daude. Karo, galdera zer da pobrezia, ez? Eta iruditzen zait, hori konformismo, inkonformismo jarrera horiek neurtzea ere gainera modu individual batean, ez? Ematen du kontu individual badela, ez? Iraia, heroi bat izan behar dezu, ez? Zuk, personalki, heroi bat zure eskubideak defendatzeko, eta ez da gauza egiturazko problema da eta guztiz politikoa, ez? Horregatik, bukatzeko, horregatik oso kezkagarria da beti norbaite politikaz paso egitea. Ez nire gazteak politizatuta daude, geratzena, etzaizkiela gustatzen dauden egitura politikoak, hori beste gauza da. Hori beste gai bada, ez zaigu gustatzen, batzuk abstenitu egiten dira, eta ez dut, zu konformista bazara, ez abstenitu, eta ez kontua eskenik, dauden egitura politikoak ez naute asetzen, ez? Kontua berri batzuk sortzea hori da zaila, ez? Eta aldu barko diogu honi hurrengo astere ematen, ez? Izan ere askorako ematen du, eta batez ere zorain hauteskundeen bueltan gaudela, eskerrik asko, eta Maialen gaur gurekin izatearren, eta orain jarrian eguneko albisteekin bueltatuko gara.